luzean. Edatu nahi nituzke munduari gainetik behatzeko leia. Ziztu bizian ninduak galaxira, eki sistema zilo beltzen erdira. Osoki dena ulertu zalurrunduz esne bideari begira. Goitin oraino, goitinoa. Urperaturik itxaserdian nago, ezin igituz jausten ondoraino. Ura zala ustezina altxor galdu bat bezala hemen betiko. Beitin oraino, beiti betiko. Itzali didatena, buruan itzali didatena, buruan itzali didatena, buruan utz nazazue bakean nire munduan. Ilargi betea izarren egian, aztikeria zegalak luzean. Edatu nahi nituzke munduari gainetik behatzeko leia. Goizeko 7:43 minutu ditugu eta bagoaz, aste azkena, aste erdialde hau apur bat goxatzera, Egoibelatek eta Lander Martinezen laguntzarekin, egunon? Egunon, bai, zer moduz? Egunon. Egunon, Landerri galdetu beharko diogu, ez? Lander, zer moduz? Ondo, gaur atzo baino kerra hoi esan. Bai? Oso ondo. Akaro atzo parrandan ibilita, ez da berdina gaurran era hueltan egotea, ez? Baina... Atzo parrandan ibilita edo arain egun parrandan?
Asko luzatzen dira egun hauek azkenean. Bai, batzuagian ez zen beste parranda izan, baina, bueno, ondo egin eta berriro goizten txaranga zegoen auzotik eta dena, bueno, bueltatxo bat egin. Hori da, danborradaren magia hori da, parrandan nahi dezun lekuan izan dezakezula. Hogeita lau orduz, danborrotxak eta kontu guzti horiek, ez da? Horrekin ja ez dut nire iritzea bango egia da, batek kokoderaino bukatzen duela azkenean, lau besti berriak entzute. Nire galdera da, agia aipatuta eta hori dena, San Sebastian egunaren ostean Donostiarrak hartze zuen ibuprofenoa. Agiagatik, edo dagoeneko burrumba buruan geratu zaizuelako. Nik uste burrumba gatik dela, ez dakiz, bai. Azkenen lau abesti berriak izan da, bueno, ez gero ja gozatzen den momentua dela, baina nik uste lehenengo abestiekin oso ondo eta gero ja amasigaren errepikatzen direnean esaten dugula, bueno, jartzen badiazu beste musika bat, niritzaite importa, baina, bueno, egunaren kontua. Egia da, zaila izaten dela, egun horretan Donostian lo egitea. Orokorrean nahi izan ezkero ere zaila izaten dago. Gogoratzen dut Donostian bizi nintzenean lehenengo egunean parranda bota etxera joan eta goizeko 11:00 ja pixukideok kalean geundela Marianito banarekin eskuan. Egia da erdialdean bizi ginela, baina pasada bat zenbat danborra entzuten ziren, eta horririk gehitu behar zaio, entsaioak ere izaten direla, hileak aurrerako, eta horrera entzuten dela burrumba. Bai, gure redakziotik, bitu, hor zu libratzen zara zaloa, baina hemen entzun ditugu, inguruko eskoletakoak dezente, azken bi asteetan. Bai, begira. Bueno, librat bai, de San Sebastian egunean libratzen gara, kasu honetan, zuek adibidez Donostiako aste nagusian, ez? Libratzen zarete ere apur bate apartatuago zaudetelako, baina hemen Bilboko jaietan... Uste nuen esaten zenula Donostiko jaitan, Donostiko aste nagusian askorik ere ez dagolako entzuteko. Jaiak egon dere ez pentsa tabarkatuko naute Donostiar guztiak, baina uste neko zabalduta dagoen ustea dela Euskal Hiriburuen artean ziur asko jairik flojituenak. Kusi barko benuke nolako dien maulekoak, baina kasunik maulekoak genetik harriko nituzke, baina behitu Lander hemen zaitugula. Bueno, zu antiguokoa zara, hori azteko eta zehazte aldera, nada zorrela gaitze behiratu. Baina nik beti sentzazio dut berez Donostiar gehienentzako bereziago egiten zaiela San Sebastian eguna, aste nagusia bera baino, ez? Zuk bakazu sentzazio hori? Nik uste guztiz horrela dela, eta gero udari begira ere, nik uste nire kuadria mentzat eta inguruan ere askotan agian, parranda hobea botatzen dugu Carmenetan, aste nagusian, baina aste nagusian, zuk esaten zuna, ni Bilbo benez baina egon parrandan, baina lagunak egon diat, esaten diate, ez da gala zer ikusirik hori bedela, benetako parranda bat Donostikoa dela, poteatzera jistea bezala, azkenean konparatuz gero. Niri egia esan, eta ez ezagun beste hitz egin Donostiaz, beti Donostiar zentrista garela, baina niri egia esan, Donostiko auzoko jaiak asko guztez ezkit. Oso daude, aipatu, orain... Antiguokoak, orain, ez? Antiguokoak, gaina, asteburu hontan izan ditugu, eta orain datorren asteburuan, bigarren zati hemen dakagun truko hori da, danborradak astean zehar errapatzen bagaitu, egiten dugula Antiguoko jaiak, danborra, eta gero, datorren asteburuan azkenen astea ere. Eta, bueno, gero baita ibaetak baditu bere inauteri propioak, jaiak ere, ongi. Gero, bueno, aipatu duzu Carmenak, indarrasko hartu dutela Donostian, baina ez ezagun naztu, naiz beste gare bateko, zipotz jaiak ere, porrontxoak, urte luzaz izan diela herriko jai denboraldiari behintzat Donostiaren inguruan bizi garen ontzat, nolabet pertsena jisteko azken aukera. Hori osonak eta Donostin bezala, esango nuke Euskal Herriko hiriburu gehienetan badaudela auzotan, osonak ezaten diela jaiak. Bai, egia da agian Donostian alderantziz izaten dela, ez? Auzoetako jaiak gailentzen dira edo gehiago nabarmentzen dira edo nagoat dira, edo ez dakit beste esantzia bat dute, esango nuke Bilboko kasuan indar gehien dutenak aste nagusia dela, eta horrekin ez, lotzen nuen lehengoa hemen gaude, bueno, entzulei ere esango diegu, ezakien entzat, Areatzan dago erredakzioa, dago estudioa, Arriaga pare-parean, eta hemen egoten den Zarata txosnetakoa impresionantea. Egia esan leku, ez dakit leku ona edo txarra den esatea, ona esango nukela... Ona gauza batzutarako. Bai, ona esango nukenik, baina ez daloa ez esan, nondakagun erredakzioa, entzule eren batek, ez dakit zerbait gaizki jaso, eta egunen batean zuen gana joko duen, zerbait botatzera tomateren bat, edo... Ez behintzat, nik konfiantza guztia dut gure entzuleengan, baina ez jakin dezatela, importantea da jakitea ere hemen gaudela.
Bilbon ere badagoela, naiz Eta ostegun irratia. goizetan txokolata daiteute gainera. Doai, jasa zaitezte. Zalba ikusiko duzue, hor sarreran, lapikoakin, eta... Hori momentu berezietan bakarrik. Baina, bueno, jai kontuak nahikoa izan ditugulako, Gabonak izan ditugu, San Sebastianak izan ditugu, Laizter eskinaren bueltan ditugu inauteriak ere, por cierto. Eta herri inauteriak, jada, esango genuke. Hori da. Asteburu honetarako dagoeneko Nafarroan topera. Uitzin dagoeneko ez dituzte egin? Maskaradak hasi dira, ja dagoeneko, esaterako, pasaen asteburuan hasi dira. Puf, Bai, errenkadan datoz guztiak, ez dugu, deskantxu askorik izango. Joaldunak, datorren astelenean aterako dia Zubietan eta Iturenen, zalike? Bai, astelenean Zubietako joaldunak bisitatuko dute Ituren, eta aste artean Iturengoak joango dira Zubietara, baina hor garrantzitsua da, bueno, aurtitzekoak ere tartean ibiltzen direla noski, baina ostegun honetan hasten dira Ituren da Zubieta eta Urtizko inauteriak. Pasabarko dut, Ea. Agian, bai. Bueno, hoi baita behitu zalba, une egokia galdetzeko. Ikusi dudalako, gure gaitegian edo lotu beharreko kontuetan eta hor badukagula joaldunen inguruko zeozer datorren asterako nor bidaliko dugu? Ninoa. Zuzoaz, ados. Zegitzatik sentxezenekan joan gointzala, baizu, bueno, inoiz egon zara ez? Bai, kurritu izan dut eta nire borondatez ere joan izan naizen nahikotan. Ikaragarria da. Hau esan da, eta nork beteko duzure lana? Zuk. Ez, inork ez dizu abisatu. Ez, inork abisatu. Zebaketu zein den kontua? Ointxe hartan esan barrua, zurekin joateko prest nengoela, autoa ere jartzeko, baina... Polita izango litzateko. Ja, zure lan egin bardualako. Bueno, hori negoziatuko dugu gero. Ea norbaitek bete dezaken nire txanda. Negoziatzearekin esan nahi duzu oinatz entzuten baldin badaukagula, oinatzea zuk egin dezakezun? Eta horrela egoidan joango gara eta txukunago eta polita goberatuko da. Ezin bada ez gertatzen, Iaz joan nintzen, orten zu eta jungo gara txandakatzen. Bueno, nire joan da nago horregaitik eta zuk joan nahi baduzu ere, bueno, hitz egingo dugu gero. Hori da. Bueno, Landerrek ere ekarri duelako zerbait preste esango nuke. Lander, zuk duzu joan nahi? Nik uste nahikoa izango gara. Muñez festakit helduko den. Eta hendik aste buruntan badaukat ere jaleoa, beraz, lasai hartuko du. Eta barkatu atera gaia. Ez bitxikeria da, baino, ez azkarri batuko du, ikusita denbora, baino. Hori, Sebastiana pasa direla ez, nila nago egia esan udara begira. Ze egia da, zubiduki batean azkar, baino kontrolatu gabe zaloa. Kontrolatu gabe kainan gau, denbora. Eta claro, nego miratzen oporren inguruan tarla eta deraztetena albiste bat zala... ilargian hotel bat irikitzeko direla, 2022an. Bueno. Eta komentatzeko negarren, ikusita nila irakurri nuenean bakarrik erroburua esan nuen, begira ez daudela lekuak munduan. Ez bisitatzera juteko, baizik eta laguntzeko, orain hotel bat prestatzen hasteko ilargian. Claro, baina akasogak hori da, mundutik kanpo da, hola. Nik uste horregatik dela, jari dira pelikula distopiko betan gertatzen den bezala, dirua dutenak gora doaz eta besteak eben geratuko gara, baina harritu ninduen ari esan, egia da 2022ko aurreikusia dagoela irekitzea hotel hau, eta reservatu daiteke ja lekua, ez dakit interesa izango zuen zuek, dago $250,000 eta milioi bat artean reserva bakarrik, baina ez dakit, harritu ninduen benetan ikusita esaten, hemen eta munduan ere, badakigu, aberetxek ez dutela interes gehiagi, pobrezia desagerraraztean, baina dena den, ez dira munduan lekuak egongo, bisitatzeko, ilargira joan behar direla, ez dakit. Neure kasuan, bueno, ez dago esan beharrik, baina kopuru ekonomikoan nietzako arazo ez da, alako bibidai, ordin darko nituzkene izan zero etxonetan ditugun supersoldatekin. Baina ez, egia esan interes gutxi jargarekiko, batez ere, bueno, orain berriz ere ari dira asko, gaina berezia da, munduan nolabait jarrero imperialistak berriz ere gaientzen ari diren honetan, eta hasi da berriz ere nolabaiteko lasterketa, txinatarrak joango diren, estatu batuarrak ustez berdatuko ote diren, ze, bueno, horretik ere badago korronte nahiko potente bat esaten duena inorrez dela sekulan joan ilargira, baina zertako. Zuk esan ezo, zenbat lekutela joan gaitezke mundu honetan, nik beste modu bat ere enfokatuko nuke baita ere, zenbat gauza ditu oraindik ere konpontzeke mundu honetan, kanpora begiratzen jarri aurretik. Baina, bueno, hor gizonaren ambizioa dago beti ez? Bai, eta gizonarena gehiago zazen baldin badago, gizon zuri, aberatx, dirudunarena bai. Alegia, piramidearen puntan kokatzen den sektore txiki horrena.
Bai, begira, beti bueltatzen gara gai berdinetara, ez dakit konturatzen zareten etorkizun distopikoak ditugu gaur ere izpide, eta aprobetxatuko dugu esateko, bai, aipatu dizudan bezala, gaur delako George Orwell eta Lenin, George Orwell kazetari eta idazlea, etorkizun distopiko horiez idatzi izan duen kazetari eta idazle famatu horren heriotzaren urteurrena eta Leninera ere, Sobietar Batasunaren fundatzailearena, eta efemeridezari garela gaurko egunez duela 15 urte, 2011an, idatzi zuen Patxi Arratibelek Astnugal tortura salak, torturak salatzeko. Oso irakurketa komendagarria. Bai, simbolo bihurtu zen. Gaur efemeridekin gaudez, hablazenik baitut beste bi garrantzitsu gainera baitere, baina bueno, Lenin eta Orwell aipatu dituzunez, Orwelli begira gomendio bat egingo die entzule, ze beti, bueno, eta gauza oso onak idatzi ditu, baina beti gaude alde batetik 1984 eta beste dana zan, baserrian ies edo evasion ez. Rebelión en la granja. Rebelión en la granja olako baten bat. Hau dira bi ezagunenak, bat ez 1984 oso liburu egokia, akaso gehiago gaur egunerako, zentzu askotan giza segurtasuna horretara bideratzen ari da. Nahiko distopiko izan zen baita ere Vladimir Ilich Ulyanoven bizitza, baina beste izen, horren aurretikan eta hasiaren hitz egiten ilargira joatearena edo ez, azkar baten esango dizuet, gaur edo atzo ezagit seguru, baina 50 urte bete direla Concordaren lehenengo hegalditik, Concorda hegazkin supersonikoi zuek ezagutzen zuen? Zuzaloa? Izen ez bai. Zerbait zer, enuen dela Concorda. Concorda izan zen alako hegazkin bat oso azkarri bateko gaitasuna zeukana, baina karestia zen, hainbat, ez asko, baina pare bat istripu eduki zituen, eta azkenean bertan bera gelditu zen, baina beste izen garrantzitsu bat gaur aipatzeko, aizue, 50 urte musikan eman dituelako ospatzeko, gaur, Gontzal Mendibilen kontzertua daukagulako. Zen horitarrak 70 urte beteko ditu aurki, baina horretik musikagintzan emandako 50 urte hauen errepasoa egingo du, 22 disko, 7 ikuskizun musikal tartean, hau guztia Bilboko Arriaga Antzokian izango da gaur arratsaldeko 7:00 aurrera hasita, eta okerrez banago, EASO abesbatzako kideak izango ditu bere parean, nire bikotekideak bertan abesten duelako. Begira. Ez? Gora ez noa gau sentitzen dute. Ez, atxaldeko 7:00 da niko izeko lauteretan esaten naiz. Bueno, nik uste daukazula, margin hori, ez? Gontzal Mendibilek barkatuko nau. Eta zure bikoteak ere bai. Ez du beste remedorik. Ikerri pasoa eman aurretik eta efemeridez ari garela ere George Orwell aipatu dugu, beti azten zai, 1984 irakurri berri dut, orain dela hile batzuk liburu bat, dela 1984 liburu hori emakume baten ikuspegitik. Hor badago ez dakit irakurrita baduzue, Wilson Smith da protagonista nagusia, eta spoilerrik, orain dela 1000 urte argitaratu zen liburua. Irakurri ez duenak, que se fastidie. Wilson Smitha protagonistetako bat, eta momentu konkretu batetik aurrera batzen da emakume batekin, Juliarekin. Juliaren ikuspegitik kontatzen du liburu guztia, oso gomendagarria. Eta barkatu, gomendio azkar bat, lehen zela esatea, gomendatu nahi nun liburua Orwella, Diarios de Cataluña, Orwell egon zalako 36an, nazioarteko voluntario bezala 36ko gerraren baitan, eta bertan Kataluniako anarkismoaren eskutik ezagutu zuen, oso liburu, motza baina gomendagarria. Begira gaur dena egin dugu errepasoa, eta gomendioak goizeko 7:00 eta 57 Iker Kurrutxaga ea zer dioen. Egun honek egun entzilezar moduz, gaur egun aizetxu eman dugu. Ez luzateko ze kantua luzea da. Eta klasiko bat berskuratu nahi izan dut horren aitzakian. Saiarleteren aizea dorri faratletik, gaur aizeak ezagin donde joko duan, baina itxura asko nabarituko dugun zerbait izango dela. Egun hona izan, gaur musikariarik ez, gaur futbola, gauean protagonista. Atletik Atalanta, ondo izan, aio!
ondo pasa eguna. Berdin. Berdin. Aizea dator ifarraldetik, ego berotik ekaitza, ez da nabari lambro artean, asabazarren baratza. Eguneroko lagunak ditut, beldurra eta zalantza. Ardo txarronek eragiten dit, nora ezeko balantza. Itzal gaiztoak isurtzen dira, Informazioaren aria, naiz irratian, Begi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Kirol auzietako TAS epaitegiak Euskal Pilota Selekzioaren ofizialtasuna berretsi du. Espainiar Pilota Federazioak aurkeztutako apelazioa baztertua gelditu da, honetaz erabakitzeko eskumenik ez duelako auzitegi honek. Euskal Pilota Selekzioa beraz guztiz ofiziala izango da mundialerako. Zaloa Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleok erabat finkatuta geratzen da Euskadiko Pilota Federazioaren nazioarteko aitorpena eskubide osoko kide izateari eta nazioarteko lehiaketa ofizialetan egoteari eusten. Baiti horrela, Argentinako hurrengo mundialean ofizialki lehiatu ahal izango dela aurre ikusten da. Aldi berean Espainiako Federazioa tresna juridikorik gabe uzten du nazioartean onarpen hori geldiarazteko. Davoseko diplomazia Trump erabat neurri gabe baten aurrean da. Adimen artifizialarekin sorturiko irudiak sareratu ditu, Groenlandia konkistatu irudikatuz, eta Emmanuel Macron presidente frantsesaren zeinatoko buru Mark Rutteren mezu pribatuak argitaratu ditu. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak eguerdiko ordu biterdietan eskainiko du gaur Davoseko hitzartzea. Mezu pribatuan Macronek Iranen gauza handiak egiteko proposamena helarazi dio. Horretarako Parisen afaldu eta bertan G7arekin bilera egiteko gonbidatu du. Filtrazio honek lotura dauko Gazako bake planarekin. Kazetariei erantzunez, Trumpek esan du Estatu frantsesak bertan ez badago muga zergak jarriko dizkiola ardoa eta xanpainari. I'll put a 200% tariff on his wines and champagnes, and he'll join, but he doesn't have to. Eta Davosetik ere, Imanol Pradalesek esan du Europar Batasunak aurre egin behar diola Washingtoni. Ez bakarrik ekonomiaz baizik eta baita geopolitikaz eta nazioarte mailan egon daitekeen nolabait joeretaz ere hitz egiteko. Jose Manuel Entrecanales akzionako presidentea ez da joan astearte honetan Nafarroko gobernuko herrilanen lizitazioari buruzko ikerketa batzordera. Irati Jimenez batzordeko presidenteak egiaztatu du ez dela agertu akzionako presidentea ez joateko justifikatutako arrazoirik ez zegoelarik. Y no habiéndose personado el señor José Manuel Entrecanales Domecq sin haber recibido una justificación debida para ello, no nos queda más que constatar en este momento su incomparecencia. Aurkeztu ez dela egiaztatu ondoren batzordea ateak itxita bildu da eta Entrecanales berriro deitza erabaki dute otsailaren 9. Eta bukatu da 2026 urteko San Sebastianak.
Danborrotxekin eman diote amaiera, urtarrilak 20ko festari, 4.600 haurrek alderdi eder hartu zuten goizean, San Sebastian egunean, eta baita ere, balioan jarri zuten auzoetako danborradek, auzoek daukaten rola, Xabier Randuagak ere, unkituta jaso zuen urrezko danborra. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez bada nabarmentzeko jazuerarik? Ez dago aparteko arazorik errepidetan Pegi. Ados, eguraldiari dagokionez, xehetasun guztiak Ikerri Barluzeak. Eguraldi lasaiarekin hasiko da asteazkena, baina orduek aurrera ginela eguraldiak okerrera egingo du. Goiz partean hodei dezente agertuko da zeruan, gehien bat erdi eta goi mailako hodeiak izango dira, baina lurraldearen barnealdean hodeiak trinkoagoak izango dira. Halare hodei hauek ez dute bestelako ondoriorik ikarriko eta giroa lasaia izango da, baina arratsaldean egoera ez egonkortu egingo da, batetik barnealdean zaparradatxo batzuk emango dira, eta ondoren arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena iritsiko den fronte batek lurralde osoan zerua estalirik utzi eta euritarako joera areagotuko du. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, tarteka gogotik botako du eta euri gehien Kantauriar isurialdean pilatuko da. Goizean ego-ekialdeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan eta bereziki lurraldearen ekialdean, arratsaldean ego mendebaldera egingo du eta azken orduetan frontea pasatzearekin batera indarra galduko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute. Minimoak 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 8 eta 12 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Jarraizpurua teknikan urtarrilak 21 da asteazkena. Informazioaren aria. Donald Trump pastoratu eginda Davosera heldu aurretik, humilazioaren diplomazia delakoa jarri du martxan, Suitzara heldu aurretik, izan ere, adimen artifizialarekin sorturiko irudi faltsuak eta Emmanuel Macron ala Mark Rutterekin izandako elkarrizketak argitaratu ditu Truth Social sare sozialean. Ameriketako estatu batuetako presidenteak eguerdiko ordu biterdietan eskainiko du gaur Davoseko hitzartzea honen atariko adimen artifizialarekin sorturiko hainbat argazki argitaratu ditu sare sozialetan, horien artean etxezuriko argazki bat non Europako lider ezberdinei Kanada eta Groenlandia Ameriketako estatu batuen parte den mapa erakusten dien. Bestea Trump bera Ameriketako estatu batuetako bandera Groenlandiako lurretan jartzen Marco Rubio eta J.D. Vancerekin laguntza. Honetaz gain, Trumpek Emmanuel Macron eta Mark Rutte estatu buru frantsesa eta NATOko idazkari nagusiarekin izandako elkarrezketa pribatuak argitaratu ditu. Lehenbizikoak Iranen gauza handiak egiteko proposamena helarazi dio. Horretarako Parisen afaldu eta bertan G7arekin bilera ekiteko gonbidatu du. Filtrazio honek lotura dauka Gazako bake planarekin, kazetariei erantzunez Trumpek esan du estatu frantsesa bertan ez badago muga zergak jarriko dizkiola ardua eta xanpainari. I'll put a 200% tariff on his wines and champagnes, and he'll join, but he doesn't have to. NATOko idazkari nagusiari dagokionez nabarmentzekoa da Herbehereetako lehen ministroiaren tonu zuritzailea Groenlandiarekin aurrera egiteko moduren bat topatzeko konpromisoa duela berretsi du. Hainbat analistek baieztapen hau Europarekiko traiziotzat hartu dute, ildo horretan Anders Fogh Rasmussen NATOko idazkari ohiak Trumpekiko lausenguak albo batera utzi behar direla berretsi du. It's fair to conclude that President Trump is a real threat to world peace. Badagoseko goi bilkuran estatu buru ezberdinek Donald Trumpek proposaturiko arantzeletaz ere mintzo dira. Ursula von der Leyen, Europar Batzordeko presidentearen ustetan akatsa da Groenlandian maniobretan diren herrialdei muga zerga berriak jartzea. Proposed additional tariffs are a mistake, especially between long-standing allies. Von der Leyenek berretsi du Ameriketako estatu batuak aliatua ez ezik laguna dela. A deal is a deal, and when friends shake hands, it must mean something. Emmanuel Macronek muga zergen aurka egiteko Europar Batasunak duen bazuka edo nuklear izeneko baliabideak erabiltzeko deia egin du. We do prefer respect to bullies, we do prefer science to plotism, and we do prefer rule of law to brutality.
Arau honek Europako estatuei gaitasuna ematen die ondasunen eta zerbitzuen importazioa eteteko, eta Europar Batasunak Ameriketako estatu batuetako enpresei sarbidea mugatzeko aukera ere ematen die. Eta Davosetik Imanol Pradalesek ere esan du, Europar Batasunak aurre egin behar diola Washingtoni. Mundu mailako foro ekonomikoan izango da Ander Caballero kanpo harremanetarako idazkariarekin eta Noel de Anjou zein Mikel Jauregi sailburuekin. Euskadik hemen egon beharra dauka bere aliatuak ere topatzeko beste eredu batean sinesten dugulako. Nazioarteko egoera zere mintzo da lehendakaria, ohartaraziz Europak aurre egin behar diola Trump administrazioaren logika neoimperilistari. Ez bakarrik ekonomiaz baizik eta baita geopolitikaz eta nazioarte mailan egon daitekeen nolabait joeretaz ere hitz egiteko. Informazioaren aria. Jose Manuel Entrecanales akzionako presidentea ez da joan astearte honetan Nafarroko gobernuko herrilanen lizitazioari buruzko ikerketa batzordean deitua zen agerraldira. Joaquin Molinedo taldeko zuzendaritza batzordeko kidea Akzionak izendatua Entrecanalesen ordez agertzeko taldeko abokatuarekin batera joan da Foru Parlamentura eta Parlamentuko erregistroan agertu direla jaso dute. Biak goizeko 10:20 gutxiagotan iritsi dira ganberara, baina ezin izan dira agerraldi aretoan sartu, batzordeak ez baititu deitu. Taldeak 10:00 joan dira batzordera eta Irati Jimenez presidenteak egiaztatu du ez dela agertu Akzionako presidentea ez joateko justifikatutako arrazoirik ez zegoelarik. Y no habiéndose personado el señor José Manuel Entrecanales Domecq sin haber recibido una justificación debida para ello, no nos queda más que constatar en este momento su incomparecencia. Aurkeztu ez dela egiaztatu ondoren batzordea ateak itxita bildu da eta Entrecanales berriro deitzea erabaki dute otsailaren 9 astelehenarekin. Akziona Oses Konstrukzion eta Serbinabarrekin batera aurkeztu zen, aldi baterako enpresa elkarketan belateko tunelak bikoizteko esleipenean. Ukoren lehen txostenaren arabera, Zerdanek Serbinabar enpresaren 45% izan zezakeen, baina enpresa hori obrak egiten dituen aldi baterako enpresa elkartetik atera zen. Eta PSek eta Eusko Alderdi Jeltzaleak EH Bildurekin adostu dituzte Gasteizko aurrekontuak 8.250.000 euroko akordioa da, eta pozarre agertu dira bai Rocío Bitero, EH Bilduren eleduna, baita Maider Etxebarria alkateare. 8.250.000 euroko akordioa da politika publikoak eta ondorioz Gasteizen bizi direnen bizi kalitatea hobetuko dituena koalizio subiranistaren arabera. EH Bilduk azaldu du legegintzaldi osoan defendatu dituzten ardatz nagusietan oinarritzen dela ituna. Gizarte babesa, etxebizitza politika propioa, sektore ekonomikoa eta transizio ekosoziala indartzen ari gara. Rocío Bitero EH Bilduren Gasteizko bozeramaileak ziurtatu duenez, lortutako akordioak zerbitzu publikoak indartzeko eta jendartearen bizi kalitatea hobetzeko balioko du. Gainera, akordio honek aurreko urteetan martxan jarritako ibilbidea sendotu eta zabaltzen duela azpimarratu du eledunak eta garatutako lehentasunetan sakontzen duela. Kontua ez da adostearen, baizik eta proiektu eta politika berriak abiaraztea. Maider Etxebarria alkatea ere pozarren agertu da akordioarekin, iritzita hiriak aurrera egin dezan balioko duela, aurtengo aurrekontua inoizko altuena izango delarik. Este acuerdo es muy importante porque estamos ante el presupuesto más elevado de nuestra historia, 507,5 millones de euros para atender las necesidades de la ciudad, de nuestros vecinos, de nuestras vecinas, para seguir disfrutando de unos servicios públicos de calidad y para abordar los proyectos que tenemos sobre la mesa. Eta itxaso Leon, lankidearen kronika entzun ostean esango dugu ere, Euskal Sindikatu Polizialak 4 urte eta erdiko espetxe zigorra eskatu duela urriaren 12an ertzaintzak identifikatu zituen antifasistentzat. Tela sindikatuak berriz, Falange babestea leporatu dio Lakuako gobernuari. Operazioan parte hartu zuten beste 10 ertzainek epailaren aurrean deklaratu dute, eta operatiboaren buruak esan du gazte antifasistek polizia agenteak hil nahi zituztela. Euskal Sindikatuaren abokatua gaztei desordena publiko
medikoak, agintaritzaren aurkako atentatu larria eta lesioak egotzi dizkie, eta bakoitzarentzat 4 urte eta 6 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du. Ertzaintzak ordezkatzen dituen SIPE sindikatuak segurtasun saila kritikatu du herritarren segurtasuneko 4 agente lehen lerroan jarri izanagatik. Eta elak ordea bestelako jarrera azaldu du. Sindikatuen arabera, epaitzen ari direnak faxistei aurre egitea erabaki zuten pertsonak dira. Elak salatu du lakuak falangeren mobilizazioa baimendu zuela eta babes poliziala eskaini ziela. Gainera, sindikatuaren esanetan faxistak armaturik heldu ziren eta Gasteizko herritarrak jo zituzten. Europa Press agentziaren arabera 6 auzipetu zeuden epailaren aurrean zitatuak, baina denek uko egin diote deklaratzeari. Gasteizko udaltzaingoak 30 urteko gizonezko bat atxilotu zuen astelehen arratsaldean sexu erasoa eta legez kanpoko atxiloketa egotzita polizia iturren arabera. Gertakariak 4 pasatxo zirenean gertatu ziren arratsaldeko zerbitzuan herritarren segurtasunerako lanak egiten ari zen patrulla bati herritar batek ohartarazi zion Santo Domingo kaletik igarotzean, bere alaba lonja batean gizon batek atxikita zuela. Beste agente batzuen laguntzarekin eta hainbat alferrikako alekin egin ondoren biktima zegoen lekua aurkitzea lortu zuten. Ark adierazi zuen sexu harremanak izan zituela, ariketa alde egitea erabaki zuenean gizonak erakutsi ez ezik fisikoki eta sexualki eraso ere egin zion haren baimenik gabe eta bere borondatearen aurka atxiki zuen. Halako batean komunera joaten utzi zionean, amari mezu bat bidaltzea lortu zuen eta ark laguntza eskatu zion patrullari. Agentek gizonezkoa ere aurkitu zuten, emakumearen adierazpenak eta zantzuak ikusita atxilotu egin zuten. Ikerketak zabalik jarraitzen du. Eta azterlan batek ere erakutsi du masektomizatutako emakumentzat baliabide gehiago behar direla. Ondorio ezatu dutenez, prestakuntza gehiago behar da, prozesu horretan parte hartzen duten osasun profesionalen artean kontsulta denbora gehiago eta horretarako baliabide gehiago. Hala azaldu dute, Ane Arbilakak eta Garbine Lozano ikerketaren egilek Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariarekin batera. Atera diren gabezia nagusiak, entrevistetan eta baita ere pasaizkigun galdetegietan izan dira formakuntza falta, prozesu hauek benetan egin behar diren bezala gauzatzeko eta kalidade hori bermatzeko. Baita ere denbora falta eta lan karga edo lan antolaketa pixkat enrebesatua benetan denbora ontara dedikatzeko. Egilek txostenean zehaztu dutenez, bularreko minbiziaren tratamendu kirurgikoaren aukeraketa neurri handi batean tumorearen ezaugarrian eta pazientearen nahien araberakoa da. Egoera klinikoek ahalbidetzen dutenean, emakumeek ebakuntza mota aukera dezakete eta une horretan erabakiak hartzeko prozesu bati egin behar diote aurre pazientearen proba klinikoen eta lehentasunen arabera. Ikertzaileek hedabideen aurrean nabarmendu dute emakumeen erabakia kalitatezkoa dela bermatu behar dela eta adostasunez elkarlanean eta osasun profesionalek gidatuta hartu behar dela. Badakiguna da osasun zerbitzu Euskadiko osasun zerbitzuetan baldintzetako batzuk bermatu behar direla gutxienez erabakitze prozesu hori presio gutxiagoarekin emateko. Zortziak eta laurden pasata aipatu beharra dugu armagintzak olioztatuko duela Tubacex eta ITP Aeroren arteko aliantza berria. Bi enpresek epeluzerako akordio indartu dute, sinatu duten eraskin berri batekin. Talde Arabarrak atzo azaldu zuenez. Helburua motor aeronautikoen esparruko 4 programatan duten lankidetzan dibertsifikazioa indartzea da. Programa horietako batzuek harreman estua dute gainera industria militarrarekin. Tubacexen jarduna motorren kanpo sistemetarako erregai zirkuituetako, olio zirkuituetako eta zirkuitu hidraulikoetako, linea neumatikoetako eta instrumentazio lerroetako altzairu erdoi gailtzeko soldadurari gabeko odien eta doitasun handiko nikel aleazien horniduran oinarrituko da. Nabarmentzekoa da, alde horretatik programa horietako batzuek industria militarrarekin duten harremana, zehazki TP400 Airbus A400M Atlas garraio militarreko hegazkinerako diseinaturiko turbohelize motorra da.
V2500 erreakzio motorra, besteak beste, C-380 millennium hegazkinetan erabiltzen da, garraio militarrerako erabiltzen direnetan ere, eta baita Pratt & Whitney Kanadak izen bereko enpresa estatu batuarraren filial kanadarrak ere. Ameriketako estatu batuetako armadako hegazkinentzat motorrak egiten ditu, beraz ematen du horren aipaturiko dibertsifikazioan armagintza sektoreak zerresana izango duela. Eta ELA sindikatuak eta baita labek Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari eskatu diote patronalak lanbide arteko gutxieneko soldata propioa negoziatzea. ELAk autoritariotzat jo du patronala eta gaitzetsi egin du Lakuako gobernua osatzen duten alderdien jarrera legebiltzarrean ez zuelako onartzen ura ezartzeko legekintzako herri ekimena. Peio Igeregi. Confebask patronal autoritarioa da, behin eta berriro uko egiten dio Espainiako miseriazko lan baldintzak Euskal Herrian negoziatzeari, hala egin du Kimiketako hitzarmenean, enplegu zentru berezietan, eta hala ere egin du gutxieneko soldatarekin. Confebask patronal bada oso gustora bizi dana miseriazko lan baldintzak aplikatzen, eta horregatik uko egiten dio hemen gutxieneko soldata hobetzeko aukerari. Bestalde, Oiana Lopetegi Labeko ekintza sindikaleko idazkariaren esanetan, patronalak ez ditu bere erantzukizunak betetzen eta estatuko esparrua erabiltzen du langileak prekarizatzeko. ELA eta Labek Confebask auzitara eraman dugu, gutxieneko soldata negoziatu ez nahi izateagatik, gogoan izan behar dugu Confebask dagoeneko 3 aldiz eman diola ezetza, behin eta berriz eman diola ezetza bai negoziatzailea eratzeari, eta horrek erakusten du gure ustez, Confebaskek bere ardurei uko egiten diela, patronal ordezkaritza handienekoa patronala den heinean, negoziatzeko autonomia erkidego mailan negoziatzeko bete behar horri uko egiten diola eta kontrara marko estatala baliatu nahi duela langileak prekarizatzen jarraitzeko eta lan baldintza okerragoetan izateko. Epaiketan patronalaren negoziatzeko borondate eza kondenatzea proposatu dute lanbiderteko akordioa negoziatzera behartuz. Patronalak berretsi du, ezin daitekela halako negoziaketarik egon Euskal Autonomia Erkidegoak ezin dezakelako halakorik ezarri. Informazioaren aria. Eraitsi egin dute Israeldar ronde amakinek Nazio Batuen Palestina Arrieslarientzako agentziaren UNRWAren egoitza nagusia Jerusalengo Sheki Jarra auzoan. Egoitza hutsik izan azken hilabetetan Israelek bere jarduera debekatu ostean. Egoi Belategi, egunon? Egunon, egunon entzule guztiak. Azken hilabeteotan Nazio Batuen erakunderen aurka abiatu duen presio kanpainan urrats erabakigarria eman du bai Israelgo gobernuak. This demolition constitutes an unprecedented attack against a United Nations agency and its premises, and it comes in the wake of other steps taken by Israeli. Rolando Gomez Nazio Batuen erakundeko prentsa eta kanpo harremanetarako ataleko buruak ohartarazi duenez Israelek egindako Nazio Batuen erakundearen eta honen helburuen aurkako aurrekaririk gabeko eraso baten aurrean gaude eta nabarmendu du horren xedea Palestinar errefuxiatuen egoera are eta zailago bilakatzea dela. And it compounds what we've been seeing for a while, attacking aid groups and UN actors who are trying to help. Rabina Samdasani, Nazio Batuen erakundeko giza eskubideen batzordeko bozeramaileak berretsi du ordea, Palestinar errefuxiatuei babesa ematen dieten egitura humanitarioen aurkako kanpaina daramala Tel Avivek besteak beste mugarik gabeko medikuak gobernu zanpoko erakundere jomugan baitute. Israeleko ordea legezko jabetza dutela eta eraikina legez kanpo deklaratu dutela gogora ekarri du. Haien ustez, UNRWAko langile batzuk Hamasen eta Jihad Islamikoaren kideak dira eta agentziaren instalazioak tunelak egiteko eta erasoetarako erabili izan dira. יום היסטורי, זה יום חג, וזה יום חשוב מאוד למשילות בירושלים. במשך שנים התומכי טרור האלה היו כאן. Bere atzean zituen ondea makinek UNRWAren eraikina eraisten zuten bitartean herri juduarentzako pozik egoteko egun historikoa dela esan du Itamar Ben-Gvir, Segurtasun Nazionaleko ministro eta kolono ultrasionistak Palestinar herri eta hauen alde erratzen direnak umiletzeko saiakera berri batean. Palestinako agintaritza nazionalak beraldetik eraisketa salatu du nazioarteko zuzenbidea urratzen dela eta okupazio erantzukizunak hausten direla adieraziz. Nazioarteko justizia auzitegiak ordea Israelek ez dituela frogatu lotura horiek eta Gazako biztanleen oinarrezko beharrak bermatu behar direla berretsi du.
Gazaren kudeaketa administratiborako sortu den Palestinar batzordea zerrendan sartu eta berehala lanean hasteko eskatu du Hamasek. Profit teknikoko 15 lagun palestinar dira eta politikarekin loturarik ez dutela ziurtatu den arren, errealitatea da Hamasen aurkako jarrera dutela gehienek. Hain zuzen, batzorde hori osatuko dute kide gehienak, Egipton daude uneotan eta bertatik eman dio argi berdearen honen jardunari Hamas mugimendu islamistak. Donald Trumpek Gazarako diseinatu duen bakeplanaren bigarren fasearen arabera, profil tekniko eta zibila duen batzorde batek agindu behar du Gazan behin-behinean. Esan bezala 15 lagun dira, guztiak palestinarrak, teknokratatzat hartu daitezkenak eta kasu batzuetan Cisjordania okupatuan agintzen duen Palestinako agintaritza nazionalari loturikoak eta ondorioz Al-Fatah alderdiari lotuak ere. Hamasek espero gabeko mugimendu egin du azken orduetan, batzordeari argi berdea ematen diola berretsi baitu eta Gazara lehenbailen joateko eskatu du botere aldaketari akabera emateko. Zentzu honetan transferentziako beharrezkoak diren dokumentuak eta agiriak prestatzen ere hasi direla baieztatu du eta Donald Trumpen bake plana estatu sionistaren parte hartze eta oniritzearekin egin bazen ere Israel batzorde honen sorreraren aurka gertu da, beraz ikusteke dago ze punturaino halko duen eraginkorra izan batzorde independente honek. Eta esango dugu baita ere, esango dugu dagokionez Kurdistani buruz eta Siriari dagokionez, Ahmed al-Shara, Siriako presidenteak 4 egun eman dizkie SDF, Siriako indar demokratiko milizia kurduei azken egunetako sueten akorden jasotako betetzeko. SDFek Damaskorekin adostutako 4 eguneko sueten berriarekin bat egiten duela baieztatu du, Siriako iparrekialdea politikoki berrantolatzen ari den honetan. 4 egun izango ditu hemendik aurrera, SDFek Jasakako eskualdearen agintea Siriako gobernu islamistaren esku guzteko erabat. Pasaden astean izandako liskarren ostean, akordio batera heldu ziren bi aldeak iazko martxoan adostutako integrazio planetan aurrera egiteko. Berritasun nagusia da orain arte eskualdean aginte izan duten talde kurduek eta beste gutxiengo batzuek Eufrates ibaiaren eskuinibarrean dauden zenbait eskualdetatik ateratzea onartu dutela eta Jasaka izango da horietan lehena. Administrazio zibila Damaskoren menpe gelditu ostean kurduei eta beste gutxiengoei botere kuotak emango dizkiela ziurtatu du Al-Shara presidenteak. Momentuz zabaldu dena da Siriako iparrekialdeko administrazio autonomoak Jasakako gobernadorearen alboko bat proposatu halko duela, baita defentsa ministroaren alboko bat. Akordioak gerra berri bat ekidin badu ere, praktikan 10 urtez eskualdeko herriek izan duten autonomia politikoaren amaiera litzateke. Edozein kasutan presioa egin nahi izan dute azken orduetan SDFek eta Estatu Islamikoko kiden senideak zaintzen dituen aljoleko kanpalekutik erretiratu dira. Ezin baitaztu kurduek eta kurduek zaintzen dituztela barkatu oraindik ere Estatu Islamikoko milaka kide dituzten espetxeak eta horietatik erretiratzeko mehatxu egin dute haien aurkako presio militarra mantentzen den bitartean, milaka miliziano mantendu behar dituztelako bertan. The golden age of America begins right now. Etzen hau eskenine genuen kortea une honetan dena den esango dugu botere aliantzetan ematen ari diren aldaketen eredu Donald Trump Ahmed al-Shararekin lerratu dela, babes politiko agertu dio publikoki lan egiten ari den tipo gogorra delakoan iraganean Al-Qaedari eta Al-Nusra frontari lotuta egon eta estatu batuek berarengatik €1.000.000 saria eskaintzen zuten arren. Washingtonen jarrera aldaketa da Siriako iparrekialdean ematen ari den birkonfigurazioaren kakoetako bat. Estatu Islamikoaren aurkako borrokan aliatu nagusi izatetik milizia kurduak bakarrik uztere igaro baitira herri kurduak jasandako enegarren traizioan. Eta Marine Le Pen, Rassemblement Nacional alderdi ultraeskuindarreko buruzaiak ukatu du epailaren aurrean Europako funts publikoak bidegabe erabiltzeko sistema bat abian jarri izana bere apelazio auziko bigarren saioan. Epailek jatorrizko epaia berretxiko balute 2027ko hauteskunde presidentzialetatik kanpo geldituko litzateke. Gogora ekarriko dugu lehen auzialdiko epaitegi batek 2 urteko espetxe zigorra 1.000 euroko isune eta 5 urteko berehalako gaitasun gabetzea ezarri zizkiola Europako Batasuneko Parlamentuko funtsa
dirutxak bidegabe erabili zituztela frogatu ostean. Erabakiark Frantziako politika astindu zuen Le Peni laugarren aldiz presidentzialetara aurkeztea ekidingo liokelako epaiaren arabera 2004 eta 2016 artean Le Pen diru publikoa bidegabe erabiltzeko sistema baten bihotzean egon zen. Politikarien formakuntzara bideratutako dirua izan omen zen Le Penek eta bere alderdiak bereganatu zutena. Apelazio auzitegira jo zuen Le Penek orduan honek izango du beraz bere hautagaitzaren inguruko azken hitza. Eta azkenik esango dugu baita ere Rodalies aldiriko trenetako makinista bat hilda Bartzelonan gelida eta sansartu de Anoia artean istripua izan ostean. Euraldi txarraren ondorioz horma bat trenbidera erori da eta hau kolpatzean bidetik irten da trena beste 50 bat zauritu ere dira. Istripuak Katalunia osoan eurite asko eman diren, egun batean eman dira, Claudi Gallardo Bartzelonako suhiltzaileen esku hartze burua edabidei emandako adierazpenetan entzungo dugu. Y bueno, pues en llegar hemos encontrado que se trataba de un tren de la línea 4, R4, que había impactado posiblemente con un muro que ha cedido por un movimiento de tierras. Esan bezala, treneko makinista da zendutako pertsona azken balantzaren arabera 50 bat lirateke zauritutakoak pegi. Guztia bekin heldituko era. Eskerrik asko gehi. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Kirol kontuei dagokionez, kirol auzietako TAS epaitegiak Euskal Pilota selekzioaren ofizialtasuna berretsi du, Espainiar Pilota Federazioak aurkezturiko apelazioa baztertu du, honetaz erabakitzeko eskumenik ez duelako. Euskal Pilota, beraz, guztiz ofiziala izango da mundialerako. Lander Martínez, egunon? Egunon, bai, erabakiek berehalako ondorioak izan ditu. Euskal Pilotaren nazioarteko federazio hartutako erabakiak berrikusi edo baliagaitu ezin direnez erabat finkatuta geratzen da Euskadiko Pilota Federazioaren nazioarteko aitorpena, eskubide osoko kide izateari eta nazioarteko lehiaketa ofizialetan egoteari eusten baitio. Horrela, Argentinako hurrengo mundialean ofizialki lehiatu ahal izango dela susmatzen da. Aldi berean, Espainiako Federazioa tresna juridikorik gabe uzten du nazioartean onarpen hori geldiarazteko. Garak jakin ahal izan duenez, Jose Mari Mitxerena pozik agertu da albistearekin eta aurreratu du prentsaurrekoa eskainiko duela asteazken honetan Euskadiko Euskal Pilota Federazioak erabakiaren balorazioa eta hurrengo pausoak argitzeko. Eta beste kontu batzuekin, Kosner Baskoniak ezin izan du Panathinaikos garaitu Atenasen jokatutako norgehiagokan. Etxekoen alde markagailua 83 eta 74. Vasili Stoliopoulos eta Alexandros Samodurov izan dira ustekabeko saskiratzaileak etxekoen alde laster desorekatu den norgehiagokan. Lehen zatian, Richard Holmesi esker eta Kostas Louskasi esker bigarrenean. Baskoniak arazoak izan ditu kantxako bi aldeetan, baina batez ere erasoan puntuak lortzea kosta zaio eta baloi ugari galdu ditu. Arabarrak bigunegi aritu dira euren uztailaren defentsan eta ez dute gaitasunik izan aurkariaren erritmoari eusteko. Paolo Galbia tirentaldeak nortasuna atera du aldea murrizten saiatzeko, naiz eta defentsan intentsitate nahikorik ez izan partidan sartzeko. Hala ere, laugarren laurdena berdintzea lortu dute arabarrek dena erabakita zegoenean. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Xilabak berriz dena dauka prestilaren 31an Donibane Loitzunen izango den finalerako. Holtzaren gainean kantatuko duten 6 bertsolari finalisten artean 5 emakume eta gizonezko bat daude. Bideek bidea izan da Xilabaren leloa, Ipar Euskal Herriko bertsolari txapelketak ere ia bukatu du edizio honetako bidea eta hilaren 31an helduko da helmugara Donibane Loitzuneko Jaialai aretoan egingo den finalean. Joan den larunbateko Bardozeko finala itzinekoetako saioan lehiakide guztuen puntuazioa ezaguturik, honako hauek sailkatu dira finalera: Maian Etxoperena Iribarren, Mairan Artetxe Sarasola, Aitor Serbier Etxesuri, Irantzu Idoate Funosas, Maialen Artzai Usantia eta Elisabet Etxandi Goienetxe. Maian Etxoperena pozik agertu da finalera itzultzearekin. Kriston poza, eta finala sekulako plaza da, duela 4 urte izan nuen aukera lehenbiziko aldiz kantatzeko, pila bat gozatu nuen, eta aurten biziki gogotsu naiz, gainera uste dut, azken 4 urte hauetan egin dudala bilakaera bat, edo hobetu dudala bertxotan, orduan ambizio handiagoarekin noa finalera.
Maialen Arzaius ere pozik bertsolari gazten beharra azpimarratu du, hilaren 31 finalerako behintzat erreleboa badela nabarmenduz. Oso pozik naiz, seikotea izanen zela ere ederra izanen zen, baina egia da seikotea hainiz maite dudala. Endaiatik gertukoak baditut, Irantzu gazte bezala ere heldu da, eta hori beti beharrezkoa da, zaharrak behar gaituzte bota, gu ez gara joanen. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Egin behar dugu informazio praktikoaren errepasoa. Zaloa, errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Ez aparteko arazorik ez pegi. Seguraldiari dagokionez, esango dugu, temperatura hotzak dauzkagula une honetan Gasteiz Iruña ala Maulen, 5, 7 eta 8 gradurekin urrenez urren, 10 gradutik gora termometroak, Donostian 13 gradurekin, Bilbon 15 gradurekin, eta Donibane Garaziala Baionan une honetan 12 gradu dauzkagu. Eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Eguraldi lasaiarekin hasiko da asteazkena, baina orduek aurrera ginela eguraldiak okerrera egingo du. Goiz partean hodei dezenta agertuko da zeruan, gehien bat erdi eta goi mailako hodeiak izango dira, baina lurraldearen barnealdean hodeiak trinkoagoak izango dira. Halare hodei hauek ez dute bestelako ondoriorik ikarriko eta giroa lasaia izango da, baina arratsaldean egoera ez egonkortu egingo da, batetik barnealdean zaparadatxo batzuk emango dira, eta ondoren arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena iritsiko den fronte batek lurralde osoan zerua estalirik utzi eta euritarako joera areagotuko du. Zaparadak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, tarteka gogotik botako du eta euri gehien Kantauriar isurialdean pilatuko da. Goizean ego-ekialdeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan eta bereziki lurraldearen ekialdean, arratsaldean ego mendebaldera egingo du eta azken orduetan frontea pasatzearekin batera indarra galduko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean eta ego isurialdean 8 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! Ez dara konturatzen, iaia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, organiko gotik, elektronikora pasatzen dira. Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa. Euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo, Fermin. Opa, kaixo. Aritzartola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Inigo Etxarresistiaga. Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika. Hemen daukagu gurekin. Gabon, Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josuna Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer moduz zaude? Osondo? Bai. Egualdi honekin eta kantu berri xateratzen eta... Bai, ez da. Bai, zera ondo. Anari Alberdi Santesteban, Azkoitiarra, eta hemen daukaguna. Kaixo, Anari, zer moduz? Kaixo, ondo. Eta gauero, 10:00 aurrera, musikarien lanei behar duten tartea eskaintzen diegu. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan, eta gaueko 10:00. Naiz irratia.
informazioaren aria. Goizeko 9:20 pasata aldu zaigu Naiz Irratian analisi mailaren tenorea eta oraingoz gurekin daukagu Laura Mintegi, egunon. Bai, egunon, bai. Zer moduz? Ondo. Aipatuko dugu, Papresako enpresa batzordeak erabat baztertu duela, enpresak 50%ko ere bat martxan jartzeko aukera. Salatu duenez, ez dute inolako informaziorik jaso aurrez eta erabakiaren berri hedabideen bidez izan dute. Papresa SLko enpresa batzordea labek sekak elak eta komisiones obrerasek osatzen dute. Ohar baten bidez jakinarazi dute ezakitela paperaren dibisioaren enplegua erregulatzeko espediente bat aktibatzeko asmorik zegoenik ustezko aktibo salmenta errazteko CL Grupo Industrial taldeari. Langilean ordezkariek gogor kritikatu dute enpresaren jokabide komunikatiboa, diotenez neurri traumatiko horren berri prentsaren bidez izan dute eta azpimarratu dute enpresak ez diola inolako proposamenik egin enpresa batzordeari. Gatazka joan den larun batean piztu zen, hedabideek Papresaren egoerari buruzko informazioa argitaratu zutenean. Gaur egun Papresak bi ekoizpen lerro ditu, egunkarietako papera eta ontziratzeko kartoia. CL taldeak kartoiaren zatia bakarrik erosteko interesa azaldu omen du, merkataritza elektronikoraren gorakadak ontzian sektorea errentagarriago bihurtuko duelako. Paperaren kasuan berriz eskariaren beherakada aipatzen da. Operazioa aurrera eramateko prentsa paperaren ekoizpena erabat gelditzea eta plantilla erdira murriztea planteatzen da horrek, 50%ko erea ekarriko luke 220 langiletik 110 kaleratzea. Egoera honen aurrean, enpresa batzordeak argi adierazi du ez duela onartuko ekoizpena eta enplegua arriskuan jartzea. Azpimarratu dute lana eta industria proiektua ezin direla erabili finantza edo salmenta prozesuetan truke txanpon gisa etorkizunerako bermerik gabe. Gehiago jakiteko ere, gurean da Martin Otamendi, Papresako enpresa batzordeko kide, egunon? Egunon. Nola izan duzu lan erregulazio txostenaren berri? Bastante harridurarekin izan dugu, zeren eta, zuek esan duzuen bezala, orain dela lehengo astean, ostegunean, pixkat goitik gomendatu zuten, zera, zegoela aukeraren bat, tristiala izanaren taldeak guri erosteko aukera, eta hoien aukera horren barruan zosten opzioetatikan prentsa makina egiten duen makinak ez zegoela haien prozesuaren barre, eta ere bat egiteko asmoa zakatela sartu izan eskero. Eta benetan ez duten eserrez ofiziala ezan, ez duten eserre, zurrumurua bezala izan duzan, eta nola izango zan gure sorpresa, ostiral gauean bapatean prentsan, eta ze fuentetik gana nundikan, notiziale funtzietan aterazan. Horre jakine dugu, salerosketa horrek ez nolako eragina ote duen lan erregulazio txosten honetan, ez dakit, zergaitikan erabaki da ere aktiboiek saltzea enpresak eman du horren berri? Egia zen, prentsan ateradan bezala, ikusi izango dezue, 70 milioiko zorra dakagula, batez ere zorra hori da banketxeekin, eta kuantun taldeak erabaki zuen, zintzuela prozesuarekin jarraitu, eta erosleak begiratzen hasiko zirala. Orduan, baina ez genuen pentsatu horrelako gauzakin izango nitzake, ez ere aktibidearen erdiak entzen. Horrein zuzen, aktibidaden erdiari dagokionez, prentsa paperari egin beharra diogu erreferentzia, zer gertatzen ari da sektore honetan?
bueno, gertatzen ari dena, itxurak aldatzen ari dira ere bai, baita ere telebistare, baita nola jisten ari den ikusten, prentsarekin berdina gertatzen da. Aldizkaria erosteko itxura jisten ari da, asko ari da jisten, bai Europa osoan, baina, gertatzen ari da ere bai, enpresa asko ere bai, prentsa papera egiten zutenak ere bai, beren fabrikak aldatzen ari dira. Dirudi, orain, bai, etorkizunerako eta dena atraktibo gehiena dakana da, kartoia, pakailinarentzako eta hau guztioarentzako, baina, uste dugu orain dikan bere merkatua badakala. Halare, ezagutzagatik ere, garestiagoa da zehazki paper hau, prentxarako papera, nolatan garestitu da? Garastitu da, azken finean ere bai, demo batetik onera, bakizu energiarekin ere bai, gauza asko, iguel asko egondu dirara, Ukrainiatik hartziztenak ikanta gaza eta hasi ziren beren borroketan da gauz guztietan, energia asko igo da, eta batira igo da, azken finean merkatua bek, oso ez daka ez daka merkatu horretan edo presioan ez daka inbestineko pixua soldatak guztiok baizik hiru gastu gehienak izatea normalean izaten dira energia, materia prima eta gero saltze presioa. Orduan energia eta materia prima asko igotzen denean, orduan azken presioa bai igo egiten da. Horre zehazki, aipatzen dena da, baita ere papresa dela, Europa hegoaldeko enpresa bakarra honetan espezializatua, ia monopolio bat eta zede itzain bergen nuke edo? Horrek lagundu beharko luke? Bai, lagundu beharko luke, gero ere bai, balaude beste fabrikan bat Suiza inguruan eta beste bat Golbei inguruan ere bai, hor bastante potentea, baina harrake bai 6.000 tonelako produzioa zagan, eta jetxi zuen erdira, haieko prentxara barkatu kartoira pasatu zuten erdila, baina bai, azken finean guzti dugu gure merkatua zabala da, gure merkatua da bai Ingalaterra, Afrika, norte ingurua, eta baita ere Frantzia, Estatu Espainiarra eta Portugal ere bai. Aipatu da, lan erregulazio txostenak plantillaren 50%-ari eragingo liokela, zenbat langiletaz hitz egin beharra dugu? Egia esan, asko horretu izan dugu, eman dituzten zenbakiak zeretan, bai, 220 gaudela fabrikan, baina 220 barruan ere bai prejubilatu asko duzte, agizue kontratu erreleguarekin, pertsona horiek zentzuaren barruan daudela, baina horiek ja 120 entregatu dute lanean, eta ja, numero bezala kostatzeko, baina ez dute barruan. Eta eman diziguten zenbakiak izan dira oso zakarrak. Ez digute erakutsi ez planinen bat, edo zenbat pertsona diren, gero ere bai gertatzen da ere bai, badostela ere bai, arloak ere bai fabrikaren barruan 2 makinentzako bali dutela, bai kalderasak eta bai depuradorak, hori naiz eta bietako aktibitate bat itxi, egia esan, ez da zenbaki realista bat. Eta ezakit, berariaz lotua dago lan erregulazio espediente hau aurre ikusi den salmenta hori? Bai, esanten digutenez, baina benetan ere bai hortan asko harritzen gaituen ere bai, zuzendaritzak esan ziguenez, lehengo urtetikan, azkeneko trimestretikan, esan ziguten hartuko zituztela pedidoak bakarrikan errentagarriak diren pedidoak. Orduan, erte bat eduki genuen azkeneko 3 hilabetetan, egun batzuk egun gehienan, 15 egun genituen hilabeteko, benetan ez zian egin bat ere, hilabete batean 5 egun zian, bestean 9, baina horretan ere bai, esaten diguten lotura horrekin makina bizteari gehien daten zian diguna da, hilabete honetan bertan makina 5 dala kartoia egiten duen makinak, lehen goztiraletikan geldituta dago hilabete osorako, pedidoik ez dakalako rentagaretikan. Eta prensa makinak hilabete osorako lana dakagu, orduan asko harritzen digu. Galdetzen izun hau, zein justu, demagun, lotura baldin badago lan erregulazio txostena eta salmentaren artean, salduko ez balitz, edo eta bestelako salmenta, bestelako enpresa bati egingo balitzak aso balioko luke lan erregulazio txostena salbu esteko? Bai, segurazki baiet, merez ez dakigu egia esan ere bai Christian Lake zer esaten duen, bilera eskatu diegu, baina oraindik ez dira hemendikan pasa, orduan ez dakigu, beste opziorik egongote dien ez dakigu, opzio honetan gurra indik ez dugu hitz egin enpresa honekin, eta ez dakit egia esan, noski libratuko litzakela, gara ere bakizue bai prekonkurso batean gaudela, eta oraindik uste dakagula apirila arte, orduan ikusi behar, orduan eta zer gertatzen da. Bai, jakin nahi dugu, baita ere zer aurre ikusi duzu, zeintzuk izango dira enpresa batzordearen hurrengo pausoak?
gu berez ari gara itxoiten ea Cristian Leek zer esaten duen, eta pixkatu, segunda gauzan nahi joan, mobilizazioak, noski. Adi, egongo gera. Martin Otamendi, Papresako enpresa batzordeko kidea, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateatik. Eskerrik asko zuei ere bai, hau txamateatik, bale? Bueno, aio. Laura, ez dakit, paperaren sektorea, eragiten digu denoi, bai zuri, idazle bezala, bai guri ere, edabide bezala, eta ez dakit, deigarriare izan daiteke, aipatu dugu, edo aipatu diote, ia monopolio gisa edo arrote daiteken papresa bera, Europa hegoaldeko mota honetako enpresa bakarra delako, baina ez dakit, papera behar da. Zer diozu, Laura? Bai, behar da, eta, lehenik eta bien esan behar dena da, oskurantismo hori ez dala onargarria gaur. Hau da, horrelako erabakiak hartzea langileen lepo edo atzetik edo argi eta garbi aurpegira esan gabe, jokaera hori ez dala onargarria edozin arlotan dela ere. Baina gero papera beti izan da sektore estrategikoa, eta horrela hartzen dute, aitortzen dute leku guztietan, hau da, papera beharrezkoa da. Egia da, egunkaretarako paperak bera egin duela, baina kartoiarenak eta gora. Eta eman esan diren datuak pizkat kontrajarrian daude azpapel da pasta, papera eta kartoiaren ekoizlen Espainiako elkartea, eta hor daude ia danak, eta enpresetatik daude 85 eta 17.000 gorako profesional daude elkarte horretan, pasadan uztailean, hau da, urtebetea ere ez dala, datu orokorrak eman zituzten, eta esaten zuten, errekuperatu direla, igazko jaitzieratik, gora egin dutela, paper eta kartogietan 6,2 gora, eta zelulosa 20,4 gora, ez? Eta Europa osoan, erreferenteak direla, aitzindariak direla, estatuko paper ekoizleak. Orduan, datuak horren positiboak izan da, eta horren optimistak, eta gainera, esaten dute, hainbat gauza, ez? Datu piloa ematen dute, edo esaten dudan moduan uztailean ateratako ibiltorri horretan, eta orduan kontrajarrita dago, horren enpresa batek esatearekin, murriztu behar dela plantilla, eta ez dela produktiboa, edo ez dela rentablea, ez? Guztiz kontrajarria dira datuak. Baina esaten dudan moduan, formak ere importanteak dira, eta langilekin batera hartu behar dira erabakiak. Lantegi bat ez da lau horma eta kapitala. Lantegi gabe ez dago lantegi. Bai, hain zuzen horregatikan, kexa aski esanguratsu hori eta komunikazio arlotikan, okarrenetakoa, kanpotik jakintzutela, izan zutela lan erregulazio txosten honen berri? Hala da, niretzat hori da larriena. Hau da, enpresariak uste baldin badu, berak bakarrik atera dezakela enpresa bat aurrera oso oker dago. Langilerik ez badago, ez dago enpresarik, ez dago lantegirik. Eta esaten dudan moduan, kapitalak ez du dena egiten, beharrezkoa da, baina kapitalaren kontua ere kooperatibak asmatu direnetik, eta auzolana eta elkarren arteko moduak asmatu direnetik, hori ere kolokan dago. Hau da, hori ere beste modu batera antolatu ditu, ez? Orduan, baina langilerik gabe, bentsat aak eta robotez betetzen duten arte eremu hori, pertsonak, langileak beharrezko dira, eta beraiekin kontatu behar da eremu guztietan, baita erabakiak hartzeko orduan. 5 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 9:00 eta gustatuko litzaidake labur bada ere bestelako albiste bat aipatzea, izan ere Europako kontu auzitegiak argitaraturiko txosten batek azaldu du Euskal Y proiektua zehazki Europako garraio sare transeuropako arazo nagusienetako bat omen da. Hasierako aurrekontua 4.675 milioi eurokoa zen, baina gaur egun 6.880 milioi euro ingurukoa da, 147ko igoerarekin,
Beste estimazio batzuek 9.000 milioi euro inguruko azken kostua iragar dezakete, Bilbo eta Gasteizko irtera kontuan hartu gabe, hasi dira ere, elektrifikatze lanak eta helmuga edo 2030 urtean kokatu dute orain. Ez dakit, galdera simple batekin hasiko gara, Laura. Zuk uste 2030 urteko helburu hori beteko da, edo bada oxigeno baloi bat? Adinen aurrera noa, baina hala ere urte batzuk baditut aurretik, eta nik ez dut uste bizirik ikusiko dudanik proiektu hori. Eta espero dut gainera ez gauzatzea. Zorionez, ikusten ari gara, halako proiektu megalomano eta zoroak gelditzen ari direla, eta ez dugu nahikorik ospatu oraindik ere, baina ospatzeko modukoa da, Guggenheinen proiektua Urdaibain kokatuko ez dena, eta uste dut zenbat eta gehiago tematu eta denbora luzeago eta diru gehiago sartu horretan, are eta handiagoa izango dela porrota. Eta nire ustez, gutariko nork onartuko luke aurrekontu bat onartu, eta 20 urte beranduago esatea, 40,7 gehiago izango da aurrekontua, eta nahi baduzu zure sukaldea berritu, edo zure proiektua aurrera eraman, 40,7 gehiago ordaindu beharko dozu, eta gainera hemendik 10-15 urtera egingo dizugu. Noren buruan sartzen da hori onargarria denik. Eta gainera, kontrako jarrera popular eta herriaren iritzia nahiko konstatatuta gelditu da, eta proiektu hori ez da onartu izan hasieratik ere. Zer egingo dugu, berriro geltokiak egin inora eramango ez duen trenbide baterako, konexinerik ez daukana ez iparraldetik ez hegoaldetik, Castellonen gelditzen dena, Frantziatik zeharkatuko ez dena, edozein ikuspuntatik begiratuta zoroa da. Horre, berez, alzakita kaso esanguratsuena edo izan daiteke Ipar Euskal Herriarekin zer gertatzen den, Euskal Y-koa proiektuare aipatu izan dutelako, izango dela, baliabide bate estatu frantsesarekin lotura egiteko, baina Janrena Etxegarai Ajurianean izan zenean berak argiki esan zuen bazela oposizio bat Ipar Euskal Herriko gizartean, eta noski, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoak bere horretan jarraituko badu, Ipar Euskal Herrian erabakitzen baldin badute, zilegitasun osoz ez dagoela abiadura handiko trenikan, hor, ez dakit, hausnarketarako edo batek pentsatuko du, honi buruz? Norbaitek pentsatu beharko luke, eta pizkat ego handi nahi hori gorde eta behingo sonartu hankasartze handia izan dela, ez? Frantziak aspaldidanik esan du, ez duela ikusten proiektu hori. Eta gero hegoaldera begira ere, Nafarrotik bera, ez doa ere, ez dago inolako bermerik hori aurrera eramango denik. Orduan, Y bat, mugatik, Castellonera jungo dena, eta gainera dirutza horrekin, edo nori kontatzen diozu eta esaten du, baina zoratuta daude. Orduan, nik uste behingoz, momentua dala, eta gainera, beste gauza bat, Frantzian beste kultura badago jendearekiko, eta ez da anekdota bat, txaleko horiena, ez da anekdota bat nekazarien mugimenduak, hau da, hor montatu egiten dira benetan ikaragarrizko erantzuna, halako gehiagikeria edo handikeria horien aurrean, eta lehenago edo berandago entzunak izaten dira, aintzat hartzen dira. Hemen kultura askoz ere autoritarioagoa da, naiz eta behin eta berriz entzun herriaren aldetik edo herritarren aldetik askasunik ez dagoela, hala ere JK aurrera eta aurrera ekin egiten dute, topo egin arte, Lemoizekin gertatu zen, gertatu da Urdaibarekin, eta nik uste dut Y-koarekin ere gertatu egin dela. Goizeko bederatziak dira, azken ordukoak aipatzeko tenorea. Informazioaren aria, naiz irratia.
Eusko Jaurlaritzak abisu hori aktibatu du, asteazken honetan Bizkaian eta Gipuzkoan hego-mendebaldeko 129 km/h haize bolada gogorren ondorioz. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, baiala da aizeguneak ez ziren lekuetan abisu horia 6-etatik arratsaldeko 3-etara egongo da indarrean, Bizkaian 80 km/h gorako ufadak espero dira, eta Gipuzkoan berriz 60 eta 80 km/h artekoak aurre ikuspenen arabera. Gainera goizean abisu horia egongo da indarrean 5-etatik 7-etara kostaldean, izango duen inpaktuagatik horrela izan da, tarte horretan olatuen altuera adierazgarria izan da 2,5 eta 3 metro artekoak haize zakarren ondorioz, Bilbora zihoazen goizeko lehen orduko hegaldi 2 euren jatorrizko aireportuetara itzuli behar izan dira Madrilera eta Bartzelonara. Eta unaren ondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu, Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pei, egunon entzuleok, asteazken honetan ernaik dinamika bat aurkeztuko du martxoaren 3 50. urte urrenaren arira goizeko 10 izango da hori. Xabier Alkoazek, Nafarroako udal eta kontzejuen federazioak 2026 honetako aurreikusitako jarduketa eta lan ildo berri emango du. Bestalde, Sagardotegi denboraldi berriaren aurrean sentsibilizazio kanpaina iragarriko dute Hernaniko udaleko, Astigarragako udaleko eta Sagardogileen elkarteko ordezkariek 11etan. Labrazako zentral eolikoa geldiaraztearen aldeko mozio bat bozkatuko da Arabako batzar nagusietan, eta Araban ere, hainbat alkatek prentsaurrekoa eskainiko dute lurraldeko paper eta kartoi bilketari buruz. Tokiko gai sorta honekin amaitzeko, Nafarroako elikagai bankuak sabor sozial kanpaina aurkeztuko du. Kiroletan, Pilota Federazioak agerraldia egingo du tasen erabakiaren ondotik, Champions Ligaren baitan Atletikek Atalantaren aurka jokatuko du gaueko 9etan, emakumezkoen Superkopan ere Atletik Barsaren parean goizago 7etan. Saskibaloian FIBA Europe Cup Bilbao Basketek Sporting izango du aurrean 8:30. 8etan berriz Women Eurocup Gernika Bileneu. Eta eskubaloian ere hitzordu bat betionak Porriñoren aurka. Kulturarekin amaitzeko Doinuele euskarazko plazen programazioaren aurkezpena jarraituko dugu Iruñeko Laban. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dokinez badu, aipatzeko jazorarik? Ez dago aparteko arazorik Euskal Herriko errepidetan, Pegi, baina hala ere, kontu zibili haizea ez delako izaten lagun ona errepideetan eta abisu horia dagoelako ezarrita. Horixe bera, eguraldiari dagokionez esango dugu, une honetan 14 gradu dauzkagula Bilbon, 13 gradu Donostian, 12 gradu Donibane Garazin, 13 gradu Baionan ere, 8 gradu Maulen, 7 Iruñan eta 6 gradu Gasteizen. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Eguraldi lasaiarekin hasiko da asteazkena, baina orduek aurrera ginala eguraldiak okerrera egingo du. Goiz partean hodei dezenta agertuko da zeruan, gehien bat erdi eta goi mailako hodeiak izango dira, baina lurraldaren barnealdean hodeiak trinkoagoak izango dira. Hala ere hodei hauek ez dute bestelako ondoriorik ikarriko eta giroa lasaia izango da, baina arratsaldean egoera ez egonkortu egingo da, batetik barnealdean zaparadatxo batzuk emango dira, eta ondoren arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena iritsiko den fronte batek lurralde osoan zerua estalirik utzi eta euritarako joera areagotuko du. Zaparadak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, tarteka gogotik botako du eta euri gehien Kantauriar isurialdean pilatuko da. Goizean ego-ekialdeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan eta bereziki lurraldearen ekialdean, arratsaldean ego mendebaldera egingo du eta azken orduetan frontea pasatzearekin batera indarra galduko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute, minimoak 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 8 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Iludunak izan nahi duzue? Bai ala bai! Bai! Gaur hemen Punpaires kripto txampon berria aurkeztu nahi dizuegu. Ez da kripto txampon eskaintza bat. Punpaires du izena eta ostegunero 6etan naiz irratian entzun alko duzue. Humorea, elkarrizketak, musika eta euskal komodia. Eta beste 11 kontu. Punpaires umore ikuskizuna ostegunero naiz irratian eta naizen YouTube kanalean. Ongi etorria. Pepikuts, Pepito, welcome Punpaires ikuskizunera.
Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana, bai ala bai, egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10etara. Naiz irratia. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3 Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9 eta 9 nazioarteko giroa zalantzan den honetan Euskal Herria baldintzatua ote den jakiteko ala egin beharko lirateken politiken berri izateko gurera gonbidatu dugu, Pello Otxandiano, EH Bilduren bozeramale Eusko Legebiltzarrean, egunon? Egunon. Davos foroa dugu egun hauetan eta handa ere, Imanol Pradales lehendakaria eta hitz egin du globalizazioa edo liberalismoaren apustu egin izan dela bertatik, baina egun krisian gaudela eta daudela elementu hauek, badira, 2 puntu esanguratsu globalizazio eta liberalismoarenak gure bizitzetan eragin zuzena dutelako. Jakin dugu, nola ikusten duzu aipatzen zen krisi hau eta zeintzuk dira eman beharko lirateken pausoak? Bueno, nik uste dut nabarmena dela garai bat bukatu dela, ez? Atzo Mark Carney, Kanadako lehen ministroak egin zuen diskursoa Davosen, uste dut birala dela momentu honetan sare sozialetan, ez? Eta oso argi adierazi zuen, oso modu kontundentean esan zuen, nola garaiba bukatu den eta mundu berri baten aurrean gauden. Este mundu ordena bat edo mundu desordena
batean gaude, eta garaiba bukatu da, hemen badago globalizazio kapitalistaren fase oso baten segurazki bukaerara iritsi gara. Ez? Eta segurazki aldagaikakoa da estatu batuen hegemonia ekonomikoaren gainbera. Eta estatu batuek erabaki dute, Trumpen administrazioak erabaki du, bere dekadentziari aurre egingo diola, eutxiz alduen beste, bere botere posizioari, bere hegemonia ekonomiko eta militarari, eta horretarako prest dagoela orain arteko joko arauak apurtzeko, multilateralismoarekin bukatzeko, nazioarteko instituzioak eta joku arauak eta nazioarteko zuzenbidea hankaz gora botatzeko, eta hori gainera esan egiten du eta oso modu esplizitu eta gordinen, eta esan eta egin egiten du, Venezuelan ikusi dugun bezala. Beraz, horrek kokatzen gaitu beste mundua den da beste kontestu berri batean. Horre berriki ere, hitz egin zenuen segurtasun bitalaz eta oinarrizkoa bermatzeaz. Hala ere, datu ekonomikoen berri ematen denean, datuak baikortasunez ematen dira, aurre ikusi da langabezia tasa 6,4 jaitsiko dela 2026an, 6tik bera 2027an. Datu ekonomiko hauek baikorrak badira, non dago? Segurtasun bital hori bermatzeko kezkaren sorburua. Nik uste dut lehenik eta hain badagoela langabezia datuak onak dira, hau da, enplegua badago, beste da zen motako enplegua, sortu den hainbat sektoretan, eta prekaritatea, zehazki gazteengan prekaritatea eta behin-behinekotasuna da Europako batazbestekoaren gainetik dagoen zerbait, gure herrian. Beraz, aztertu behar da ez soilik zenbat enplegu dago, baizik eta nolako enplegua sortu den azkenengo garaietan, eta zehazki gazteengan ere nolako eragina duen horrek, ez? Baina, hemen gaude garai batean non krisi desberdinak solapatzen diren, ez? Eta bizitzaren garestitzea errealitate bada, eta naiz eta soldatak igo bizitza garestitu da soldaten oso gainetik, eta ondorioz horrek eragina dauka jendearen bizitzetan, eta bere segurtasun materialean. Etxe bizitza ez da eskuragarria, eta hau kontratu soziala hausten ari da, hau da, zuk naiz eta honek bereziki gazteengan eragiten du, baina ez soilik gazteengan, geroz eta jende gehiagorengan eragiten du. Honek, naiz eta lan bat izan, eta soldata, onargarri bat izan, duin bat izan, etxe bizitza eskuratzea kasi imposiblea da, edo baldintza batzu eta dituzu horretarako, eta jende asko bentzat hori ez da posible, eta ondorioz hor, badago krisi sozial handi bat, eragiten duena, jendearen espektatibetan, bizitza autonomoa garatzeko orduan, eta bar. Eta hortaz gain, ze mundu datorkigun, lehen hitz egin dugun hori, ze etorkizun eta nolako espektatibak etorkizunari begira, mundu desorden hau, eta arrisku faktore handi bada hori, ez? Potentzia hegemonikoen arteko lehia honek eraman gaitzakelako incluso enfrentamentu militar batera potentzien artean, horre dauzkan ondori guztiekin, eta hortaz hitz egiten da modu neko argian, esplizituan, eta jendeak mezu pertsibitze ditu, baina hortaz gain daukagu krisi ekosozial larri bat, gure bizitzetan eraingo duena, mende honetan, jada jaio diren belaunaldiek nozituko dute horren ondorioa, eta eraingo du beraien bizitzetan, eta beraien bizi kalitatean, eta bestalde daukagu gaude teknologia jauzi baten aurrean, non, gauza asko ez dauden bat garbi, erabili ingo den teknologia horrena, gure bizitzak hobetzeko izango den, ala, izango den, erregimen autoritarioetarantz are gehiago hurbiltzeko, eta hortik teknofeudalismo moduko bateranzko transizioa gertatuko ote den, eta nik uste dut Trumpek eta momentu honetan estatu batuak administrazioak hori gorpuzten duena, gorpuzten duela, tekno-oligarkia badago bere bueltan, eskuin muturreko ideologia edatzen ari dena, eta momentu honetan metatze duten boterea izugarria da, izugarria da. Ekonomikoa, teknologikoa, datuen kontrola, eta horre guztiak adimen artifizialen eskutik zekar dezakeen, zerbait beldurra ere sortzen duena. Hori guztia da gizartean dagoena momentu honetan, eta horrek sortzen du krisi politiko bat.
eta jendeak eskatzen duena da, bere bizitzetan segurtasuna. Eta hori bermatzea da, nik uste dut, lehentasun handietako bat momentu honetan, bizi dugun testuinguru historiko honetan. Horra, aipatzen zenuen, kontratu sozialaren haustura, baina ez dakite kontratu sozialaren hausturatzat ere argenezaken, horra, aipatzen dela ekonomikoki hazkundea badela, baina lanbide arteko gutxineko soldata ala pentsioak ez direla igotzen? Bai, eta pentsatu behar duguna da, zer dagoen gure esku egitea. Ze gauza asko ez daude gure esku. Oso txikia gara, mundu globalizatu hontan, eta mundu desordena izugarri batean aurkitzen den mundu honetan, baina gauza batzuk badaude neurri batean gure esku. Orduan, zentratu beharko genuke gure esku dagoen horretan, ez? Eta gure esku badago, herritarren bizitzetan segurtasun materiala bermatzea neurri handi batean. Gure esku badago soldatak igotzeko apustu bat egitea, eta hori borrokatzea lanbide arteko gutxieneko soldata bat, gazteei soldata duinak eskaintzea lan merkatura sartzen direnean, hori badago gure esku, gutxieneko pensio batzuk bermatzea, hori badago gure esku ere badago etxebizitza eskuragarri egitea, hori posible da. Herria honetan, eta zehazki 3 herrialde hauetan posible da etxebitzarekin daukagun krisiari 10 urtetan atera bide bat ematea, baina horretarako behar da etxebitza politika osat bat, eta ez politika imobiliario bat. Eta gure esku ere badago zerbitzu publikoak bermatzea. Eta horrekin, herritarrei segurtasuna eskaintzea. Hori badago gure esku neurri batean. Eta bizi segurtasunaren konzeptu hau dago nolabait bizi duen krisi politikoaren erdigunean. Beraz, gauza batzuk badaude gure esku. Nik uste fokoa jarri beharko genukela hain zuzen gure esku dagoen horretan. Bain zuzen ere, jakin nahi dugu ere, EH Bilduren legebiltzarreko jardunean, urtarrila amaituta, oikotasunera bueltan, zer nolako ekimenek eta zer nolako egin beharrek markatuko dute agenda? Nik uste dut hau dela bat, eta oso lotuta bizi dugun testu inguruari, eta baita nazioarteko egoerari, Ondo dago nazioarteko foroetan egotea, gure ahotsa entzunaraztea, eta hor posizio hartzea. Eta nik uste dut gaur momentu edo interesantea dela kontra jartzeko atzo Mark Carneyk Kanadako lehen ministroak egin zuen diskursoa, etxezurian Josu Jon Imazek egin zuen diskursoarekin. Hor badago kontrapuntu handi bat. Momentua da ausarte izateko, momentua da testuinguru historikoa ondo ulertzeko, momentua da posizio hartzeko. Eta hemen badago autu bat fascismoaren nolait eraberritze bat, eta diskurso eta praktika fascista bat, beste gainera fosilista dena, horrek esan nahi den guztiarekin, horrek dakartzan arrisku guztiekin, eta horren parean behar da erreakzio demokratiko handi bat. Eta hortan, gure eskala, Europa da. Eskala kontinentala da. Hemen badaude auzi batzuk non eskala kontinentalean soilik ebaz daitezkeen, transizio ekologikoari dagokiona, segurtasunari dagokiona, burujabetza teknologikoari dagokiona, beraz, egon behar gara. Europa testu inguruan, edozein forotan, edozein esparrutan, eta hor posizioa hartu behar da, eta posizio demokratiko bat hartu behar da, eta erreakzio demokratikoa planteatu behar da, zalantzari gabe. Baina, beste eragin ere mugat gure herria da, Eta nik uste dut, 2026 urte hontan, non hainbeste gauzak gerta daitezkeen, eta esan genezake nolait humanitatearen historian, aldaketa bortitza gertatu daitezkeen, eta gauza asko jokatu daitezkeen, uste dut, lehentasunak argi egon behar diela. Eta nire ustez, gure ustez, EH Bilduren lehentasunak horre enfokatuta egon behar dira, bizi segurtasuna bermatzeari begirako politika publikoak planteatzerako orduan. Hori da bat, lehentasun bat. Eta bestea da, nazio gisa behar dugula urratxo bat eman. Urratx importante bat eman. Eta honek ere badauka zerikusia bizi dugun testu inguruarekin eta ultraeskuinaren igoerarekin. Jendeak behar du komunitate bat, babesteko bere burua. Eta komunitate hori eskain dezake Euskal Nazioak. Eta zentzu horretan behar dugu Euskal Naziotasuna indartu. Eta behar dugu gainera burujabetza handiagoa. Ze eskala bat Europa da, kontinentea da, baina bestea da eskala nazionala. Gure kasuan nazionala den eskala territoriala. Eta hor, kilometro zeroko politikak gakoak izango dira. Bai burujabetza materiali dagokionez, bai gure
esparru soziolaboralean, ez? Gure aukera baliatzeko, eta kilometro zeroko politika gakoak izango dira testuinguru honi aurre egiteko. Eta horretarako behar dugu, burujabetza gehiago, beste harreman bat estatuarekin, eta hori izango da, zalantzari gabe, 2026an beste lehentasun handietako bat. Horri iragarri zenuen, seriotasuna lan isila, eta momentuak eskatzen duen erantzunkidetasunean izango zaretela herriaren interesak lehenesten. Horretarako ere, nazio elkarrizketa hitz egin zenuen. Jakin nahi dugu, nolakoa izan da prozesu hau, zer da hau? Bueno, prozesua hasi genuen irailean, eta nahi izan duguna da, oinarrizko diagnostikoa partekatu Euskal Gizarte Zibila antolatuarekin. Eta hori egiten ari gara, eta lusatuko da ariketa hau ekainera arte. Beraz, rekorrido bat egin dugu, baina oraindik falta zaigu, ez? Guk oso argi geneukan testu inguru oso berezi batean geundela, historikoa, nazioarte mailan ikusten ari den bezala, baina gauza batzuk aurre ikusi zitezkeen. Adibidez, Europar Batasunak estatu batuekin akordio komertziala egin zuenean, eta barne produktu gordina 105% konprometitu zuenean industria militarerako. Eta horrek esan nahi zuenean estatu batuei armak erostea eta erregai fosilak erostea, gas natural likuatua beste merkatu batzuta baino garestiago. Esan genuen, horrek ez zeukala zankarik ez bururik. Horrek Europar Batasunaren autonomia estrategikoa sakrifikatzen zuela eta itun berdea hankasora botatzen zuela, ez? Beraz, oso argi izan dugu ze testu ingurutara gindoa zen eta horrek ze urgentzia eskatzen zuen eta ze reakzio eskatzen zuen, ez? Baina aldi berean oso argi izan dugu herri hau ez zegoela ondo, ez? Edo testu inguru ontara eskinela iristen etxeko lanak eginak, ez? Eta nolait behar zela hemen ere erreakzio nazional bat, ez? Desafio handiak ditugula herri gisa eta nazio gisa. Beraz, oinarrizko diagnostiko bat egin dugu eta hori ari gara partekatzen gizarte zibileko eragile askorekin. Eta nahi duguna da, lehenik eta behin entzun jendeak zer daukan esateko eta nola ikusten duen mundua, egoera hau eta herri hau testuinguru honetan. Eta lehenengo gauza deskubritu duguna da, intuizioz aurrekusten genuena, baina frogatu izan duguna da, Euskal Gizarte Zibila antolatuak, dauzkan kezkak, ezin egonak, etorkizunari begira, ez datozela bat, neurri handian iritzi publikatuarekin eta botere mediatiko zenbaitek eta alderdi politiko batzuek instalatu nahi duten agenda publikoarekin. Ez dator bat. Zertaz hitz egin da herri honetan azkenengo asteetan, hau guztia gertatzen ari delarik, ez? Daukagunean etxebizitza krisi bat. Ondorio lazgarriekin sozialak, eraskotakoak. Munduan gertatzen ari delarik. Europar Batasuna dagoen bezala. Gure etorkizun industriala ez dagoenean bermatuta, etc. Hau guztia gertatzen ari delarik, eta euskagun desafio guztiekin, zertaz hitz egin da azkenengo asteetan, azkenengo hilabetetan herri honetan. Nik uste dut hor dagoela disonantzia handi bat. Zergaitik, zoritxarrez, euskal politika egintzak badaukalako gaitz endemiko bat, eta da, alderdi politikoen epe laburreko interes elektoralek baldintzatzen dutela zeharo. Eta momentu honetan, momentu historiko honetan, gakoa da epe ertain luzeko begirada bat, eta bi, gakoa da alderdi interesa jartzea herri interesen azpitik. Hori funtseskoa da momentu honetan. Horregaitik esaten dugu, guk praktikatuko dugun politika izango dela, politika serio bat, politika lasaia zentzu honetan, eta da, burua hotz izan behar dela, eta oso ondo kalibratu behar dela testuinguru hau, eta lehentasunak oso argi jarri behar direla. Eta epe laburreko politika egintzaren esklabutza hori nolabait hortik ies egin behar dugula. Hori da guk eskaintzeko daukaguna 2006 urte honetan. Eta proposamen horretatik arago, ies egite horretatik arago, horre jakin nahi dugu, instalatu nahi den agenda politiko horrekin, aipatzen duzuen horrekin, ardurarik edo eskatuko duzue? Zalantzari gabe, uste dut hemen testuinguru historiko honetan akordio nazionalek ez daukate alternatibarik. Hau da, hau guzti hau gertatzen ari baldin bada munduan, eta Europar Batasuna baldin badago, krisi existentzial batean, eta gu oso txikia baldin bagara testuinguru honetan, eta desafio nazional izugarria baldin badauzkagu, parez pare, akordio nazionalek ez daukate alternatibarik. Horregatik ez da ulergarria, kasu honetan,
EAJ nola tematzen den EH Bildu nolabait ekuazio politikotik kanporatzeko. Hori arduragabekeria izugarria da. Eta hori soilik ulertu daiteke, baldin eta zure politika egintza badago hurrengo hauteskundei begira eta hor baldin badukazuzuk begira da. Ez? Hori arduragabekeria izugarria da momentu honetan. Ez? Eta beraz, elkarlan esparruak egon barko dira. Leia egon barko da, eta leia demokratikoa da, baina horrekin batera kooperazioa egon barko da. Eta EH Bilduk hor eskua luzatuta dauka, baina horretarako erantzunkitasuna behar da beste parte batzuetatik, ez? Eta herri honek bere burujabetzan jauzi bat eman behar badu, eta gainera ultraeskuinari aurre egin beharko badio, eta egin beharko dio, ultraeskuina goraka ari da, Espainian, zehazki, baita ere, horretarako elkarlana behar da. Eta guk eskua luzatu dugu baita ere hurrengo hauteskunde espainoletan, herri gisa agertzeko, eta 1.000.000 bozka Euskal Herritar jartzeko parez pare ultraeskuinaren oldarraldi horri, ez? Beraz, elkarlana ezinbestekoa izango da, akordio nazionala behar dira, horrek ez dauka alternatibarik, gure eskua luzatuta dago, baina hor badago interpelazio bat, bai AJ-ari, bai PS-ari, eta baita Ezker Konfederalari. Horra ipatu duzu Eusko Alderdi Jeltzalea epe laburrera begirari dela, baina bateragarria da horretaz keixa egitea eta zerrenda bateratu bat eskatzea? Zalantzari gabe, bai. Horrek ez dauka alternatibari. Baldin eta herri interesa defendatuko baditugu, behar dugu herri gisa jokatu. Eta hemen, errealitate politikoa dago, soziologia politikoa dago, eta hauteskunde emaitza batzu daude, eta indarko relazioa dago parlamentuan. Eta hemen beraz bi logika egon daitezke, bat, lehen etxiko ditugu alderdi interesak, eta horretara jokatuko dugu, batzuk eta besteok, eta uste dut, hori etorriko da, hauteskundeak deituko dira, eta Euskal hauteskundeak etorriko dira, lokalak, foralak, ondoren autonomikoak berriro, eta leia egon barko da, baina kostiente bagara, herri gizaz erronka ditugun, elkarlana egon beharko da. Eta horrek alternatibarik ez baldin badauka, pentsatu behar duguna da, zer den importantea, eta zertarako gauden hemen. Alderdi politiko gara tresna bat, izatekotan herri honez zerbitzura, ez? Eta aberriak egon behar du alderdiaren oso gainetik beti. Bestalde, aipatu nahiko nuke, estatusaren eztabaida mahai gainean dela, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSrekin batera, diskrezioa lehen etxi duzue, baina horra aipatzen zenuen nazio elkarrizketa horietan nabarmentzen diren kezkek jasoko dute erantzuna, horre beste bi alderdi hauekin mahai gainean den eztabaida eta lanketa honetatik? Horretan ari gara, ez? Eta, hori, hemen diskrezioa mantenduko dugu, baina, esan izan da, ez, aurrera pauso batzuk eman direla, ez. Eta, hau da, eztabaida bat, nazionala, euskaldunontzat eta abertzaleontzat, hemen ari gara gure autogobernuaz bat, gure burujabetzaz, eta ari gara nazionek estatu horrekin izan barreko harremanaz, ez? Eta nabarmena da, daukagula, hemen 3 herrialde hauetan, estatutua dagoena bete gabe, baina gainera dagoena kamustua, eta beraz hau ez behar dugun autogobernua, ez eta behar dugun harreman eredua estatu horrekin, ez? Hori nabarmena da. Eta, eskala kontinentala gakoa izango da, garaiko auzi handietarako, baina eskala lokala esan bezala lehen, edo eskala territoriala, eskala funtzionala da. Eta gure ehun industriala errotzeko eta industrian oinarritutako ekonomia bat garatzeko, edo behar ditugun harreman soziolaboralak garatzeko, edo transizioak egiteko, energetikoa, elikadura, ikuspegitik eta abar, behar ditugu gaitasun politikoak. Eta gure nazio enortasuna erreproduzitzeko behar ditugu gaitasun politikoak. Beraz, burujabetzaren auzia da garaiko auzi bat. Eta hor asko dugu jokoan, ez? Beraz, euskaldunontzat eta abertzaleontzat auzi nazionala da, eztabaida nazionala da, baina gainera, momentu honetan, konexio zuzena dauka estatu espainolean, hurrengo hilabetetan egongo den eztabaida nagusi batekin. Zen, badago ultraeskuinaren planteamentu bat, estatuaren etorkizunari dagokionez, eta hori zentralista da,
eta hori homogenizatzailea da, eta hori pluraltasun politiko eta demokratikoaren ukatzailea da. Hori da PP eta Voxeko ordezkatzen duten autu politikoa, eta horren parean, progresismoak, ezkerra, nahi den bezala deitu, baina horren parean gelditzen denak, estatu horrentzat eskain dezakeen alternatiba bakarra da estatu plurinazional, demokratiko eta progresista bat. Eta beraz, eztabaida honek, estatus politikoan eztabaidak, gure nazio aitortzaren eztabaidak, nazio aitortza horretatik eratortzen diren eskubideen garapenak, nazio honek estatu horrekin daukan harreman ereduaren inguruko eztabaida, bada baita ere estatu espainolan etorkizunaren inguruko eztabaida politiko bat momentu gako batean. Eta hortaz, nik uste dut denok izan barra gara kostiente, baina batez ere izan barra kostiente, nolabait, alderdi estadalista, edo obedientzia estataleko nolabait alderdia, PSOE, alderdi sozialista kasu, ez? Uste dut, hemen oinarri oso sakonak ari garela ukitzen, ez? 78ko erregimenaren oinarriak ari garela ukitzen horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta hori egiten ari gara, momentu historiko global oso berezi batean, non ultraeskuinaren gorakada den orokorra, ez? Europa mailan eta mundu mailan. Beraz, uste dut trasfondo politiko demokratiko handiko eztabaida baten aurrean gaudela. Horre hain zuzen, estatusa berretsi egin beharko dute herritarrek ere, baina ezakit diskrezioak eragin dezake babes falta bat edota iritzi publikoan horre behin eztabaida lanak bukatuak daudenerako kontrakotasunen bat edo kezka eragiten dizu honek? Bueno, batetik esango nuke, hau ez da eztabaida berri bat, soka luzea duen eztabaida da hau, ez? Eta gonda momentu bat, 2017-18 urteetan, non eztabaida izan zen erabat publikoa. Etxo, ponentzia bat eratu zen, testu guztia publikoa izan ziren, garai hartan erretietxe akordiak ere publikoa izan ziren, beraz badago aurrelan bat eginez. Hau ez da zerotik abiatzen den eztabaida bat, eta atzera joan gaitezke, ez? Eta nahi badugu, mende honen hasierara, ez? Eta Ibarretxe planaren bueltako eztabaidak, eta ondoren Loiolako elkarrizketak, eta aurre akordioak, eta badago historiko bat, ez? Beraz, eztabaida hau nik uste dut, eztabaida, soka luzeko eztabaida dela, eta orain badela momentua, nolait, fase resolutibo batera emateko eztabaida, ez? Uste dut, oinarriak argiak direla, oinarriak publikoak dira, guk argita garbi esan izan dugu non dauden eztabaida honen gakoak, ez? Eta uste dut, badagoela mandatu demokratikoa gizartaren partetik eztabaida hau eramateko burura eramateko, ez? Eta mandatu demokratiko hori parlamentuan ordezkatuta dago. Beraz, hemen legislatura legintzaldi asko pasatu ditu, honi bueltaka eta momentua da burura eramateko. Aitor Estebanek berriki esan zuen une gakoa bizi zuela eztabaida honek, bat egiten duzu adierazpen honekin? Bai, zalantzari gabe, 2026an resolbitu behar da hau, eta esango nuke 2026 urtearen lehen zatian. Ze hauteskundak hurbildu ala, ez da zailagoa izango da, ez, aurreratzea, eta ez dakigu hauteskundak noiz deituko diren. Guk esan izan dugu, ez dugula uste Sánchezek pizgarregi daukanik momentu enten hauteskundeak aurreratzeko, baina izan 2027ko ustaian edo izan 2026ko abenduan, hauteskundeak gero ez da hurbilago ongo dira, eta momentu batetik aurrera hauteskunde logikak dena baldintzatuko du, beraz, urrengo hilabetetan resolbitu behar da eztabaida hau. Aldiz, Imanol Pradalesek iragarri zuen ekainerako izango zela estatusaren inguruko bilera erronda. Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan bi maila independente ala subordinatu daude Alderdia eta Eusko Jaurlaritzaren artean? Kasu honetan uste dut lehendakariak erabaki duela bere papera eztabaida honetan bigarren mailako izatea, ez. Guk erantzun izan diogu, esan izan diogu gure ustez lehendakaria beste rol bat jokatu beharko lukeela honetan, ez. Politika orokorreko plenoan iragarri zuen, ekainean egingo duela, deituko duela erronda bat alderdiekin, baina nik uste dute 3 herrialde hauetako lehen ardura instituzionalak eztabaida honetan beste paper bat bete beharko lukeela, ez? Eta noski alderdien artean dagoela eztabaida, baina lehendakariak esan nuke asko daukala esateko. Lehenik eta bain, nik uste dut bere esku dagoen zerbait badela, eztabaida honi fokoa jartzea eta lehentasuna ematea. Momentu honetan lehentasuna gehiago dago Gernikako estatutuaren betetzean, ez? Falta egin transferentziak
ona ekartzeko eztabaida hortan. Eta ikusten ari denez, hori da negoziazio prekario bat, non transferentziak etorriko diren, tantaka, orain 5, beste 15 falta dira, ikusiko dugu legintzaldi honetan estatutu hau beteko den ala ez, baina hori edozein kasutan da orain dela 30 urteko eztabaida bat. Estatutu honen arazoa ez da soilik bete gabe dagoela, baizik nola ez den bete. Eta nola gertatuen involuzio prozesu bat ustu duena estatutu hau, eta erabat baldintzatu duena, bere potentzialtasunak daude erabat kamustuak momentu honetan. Beraz, kostinte bagara momentua zein den, aldaketa globala zeintzu diren, gertatzen ari denak, herri hau nola dagoen, eta argi baldin badaukagu buru jabetzaren eztabaida zentrala dela, garaikidea dela, vitala dela, herri honen etorkizunarentzat, nabarmen erdigunean beharko luken eztabaida da, nola nazionek aldatzen duen estatu horrekin, Espainiarekin daukan harreman eredua, eta nola eskuratzen dugun autogobernu bat, botere maila nahikoarekin, eta berme nahikoarekin, herri honek bere etorkizuna bermatu dezan. Gasteizen, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak zuzenduriko gobernuak aurrekontuak itxi ditu EH Bildurekin. Hautsi eginda, orain artean ikusi dugun akordio falta hori aipatu izan dena, ala Gasteizko ezberdintasuna da PSEk duela azken hitza eta alkatetza. Hori da ezberdintasuna. Argi eta garbi. Gasteizen gertatu den edo bete den baldintza da, akordioa egon dadin da, azken hitza PSEena dela, alkatea, Maider Etxebarria PSEkoa dela. Hori da gertatu dena, eta uste dute nabarmena dela, eta esan egin behar dela, ez? Uste dute AJak, eta honik esan izan dut, ez? Eta Eusko Legebiltzarreko aurrekontuen arira argita garbi ikusi genuen, eta hola dirazi genuen. AJak autu politiko bat egin du, eta da, EH Bildurekin akordiorik ez. EH Bildu gobernagarritasunaren ekuaziotik atera. EH Bildu saiatu blokeatzen saiatu invisibilizatzen EH Bildu. Zergatik? Nik uste dut hor badagoela kalkulu elektoral bat, argita garbi, ez? Eta horren esan nuke ahuldade zera bat adierazten duela, ez? Edo AJaren ahuldadea erakusten duela beste zer baino gehiago, ez? Hori egiten duenak, adierazten duena da, bere helburu behinena dela aurrengo hauteskundetan gaientzea. Eta beraz, superbibentzia logika baten, eta horrek eramaten du AJ, EH Bildurekiko akordio aukera guztiak nolabait baztertzera. Eta hori, da arduragabekeria izugarri bat, are gehiago momentu honetan, momentu historiko honetan, herri honek behar dituen akordio nazionalak. Eta horrek ez daukan alternatibarik. Eta boluntate demokratikoa argi adierazten dago parlamentu hortan. Eta gehiengo abertzale badago. Eta hori blokeatzea, alderdi interesa jarrita horren gainetik arduragabekeria izugarria da. Ez? Eta aldiz Gasteizen, azken hitza PSEena izanik, posible izan da akordio bat. Deigarria izan zen, atzo adibidez, Beatriz Artolazabal ez atera izana, Maider Etxebarriarekin batera, alkatearekin batera, akordioa baloratzera. Hori oso esanguratsua da, eta ematen du, EJ deseroso dagoela egin den akordioarekin, eta hori, ulergaitza da. Bestelako kontuetan, etorkizun energetikoaren auziari dagokionez, eguzkia, haizea eta uraren biltzea aipatu da, egunero aipatzen gabiltza gurean, proiektu berriak bertan belditzen direnak, baimenak, ala enpresa handien eraginak, ez dakit EH Bilduk aldarrikatzen duen trantsizio hori nola lortuko da? Horretarako ordena behar da, eta momentu honetan dagoena desordena. Zerraiti dago desordena, 2026 heldu garelako lurralde plan sektoriali gabe, besteak beste. Ez daukagu energia berriztagarrien inguruko lurralde plan sektorialik, momentu honetan. Eta horre sortzen du desordena izugarri bat. Adibidez, Araban, solariako proiektuekin, solariaren proiektuekin, 19 proiektu, atera dira esposizio publikora. Lurralde plan sektorial hau, tramitatzen ari den hau, indarrean balego, proiektuik ezingo liatezke egin. Interes agrologiko altuko lurrak hartze dituztelako, eta ondorioz ezingo liatezke egin. Baina nola ez daukagun ordenamenturik, lurralde planifikaziorik, lurralde plangintzarik, eta hortarako tresnarik indarrean, orduan dago desordena izugarri bat, eta horrek sortzen du, kezka handia, normala denez, komunitate lokaletan, kasu honetan, Arabako landa eremuan, ez? Hau, ordenatu egin behar da, interes publikoa gomar da erdigunean, eta energiak balio behar du lurralde honen behar izanei erantzuteko.
Hori da gako nagusia. Guk planteatu dugu itun sozial bat egitea, eta hori da transizio energetikoko eta klima larrialdiaren legean, klima aldaketaren legean jasota dagoen zerbait, eta nahiko argi definituta dago itun sozialen nola egin beharko litzateken, eta uste dugu hori jaitsi behar dela eskualdetara, eskualdetako eragiekin eta herritarrekin eskualde eskalan nola planteatu behar dela auzia, eta hortik posible dela nolabait gizartearekin elkarrezketa batean egoera desblokeatzea, edo behintzat bide hau egiten hastea garaiak eskatzen duen neurrian. Horren parean, Eusko Jaurlaritzak planteatu duen itun soziala da, gure ustez, akats izugarri bat, ze hor ez dago planteamentu seriorik. Udalekin harremanetan jarri da Eusko Jaurlaritza, web horri bat martxan jarriko omen du, baina horrekin ez da egingo ariketa demokratiko bat, edo demokrazia kolaboratiboko ariketa bat, auzi batean non, hainbeste daukagun jokoan, eta auzi batean non inpaktua dagoen territorioan, eta egongo den inpaktu bat, ez? Baina kontua da hori nola egiten den modu ordenatuan, eta nola egiten den interes publiko eta sozialaren zerbitzura, ez? Hori da gako nagusia, eta uste dugu aukera bat galtzekotan gaudela. Guk itun sozialaren prozesu honi garrantzia handia ematen diogu, eta uste dugu gainera frogatu dugu adibidez Busturialdean, nola halako ariketa demokratikoak egiten dienean, kasu honetan bertako Guggenheim proiektuaren harira, gizarteak erantzuten duela. Eta badagoela gizarte bat kontzientzia hartzeko prest, eta ardurak hartzeko prest, garaiko auzi nagusien aurrean. Eta baina horretarako instituzioak behar dute lidergoa planteatu, eta gauzak ondo egin behar dira. Eta ordena egon behar da. Eta interes lukratiboak, enpresen interes lukratiboak, egon behar dira interes publikoen azpitik. Eta hori betetzen ez denean, daukaguna desordena izugarri bat, eta orduan, kasi ingestionablea dagoela, ez? Xehetasun guzti hauekin geldituko era, Pello Txandiono, Etxe Bilduko bozera malea Gasteizko Legebiltzarrean eskerrik asko goizonetan gurera harturatzeagatik. Mila esker zuei, hurrengo arte. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan historia duten kantuak. Larun batetan, arratsaldeko 3:00, Naiz Irratian. Piztu irratia, entzun Naiz Irratia. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Piztu eta entzun Naiz Irratia. Informazioaren aria. Bi minutu, goizeko 10 laurden gutxi izan daitezen eta aipatuko ditugu elkarrizketan nabarmenduriko kontu ezberdin batzuk. Laura, hausnarketarako edo behintzat argigarria dena da, bizidu ditugun garai hauetan, non aipatzen den ekonomia, energia, subirautza, izate eskubidea, bestelako elementu hauek, ez dakit, sentsazioa daukat, inoiz mainon argiago ikusten dela, batak besteari nola eragiten dion eta zer nolako lotura dagoen elementuen artean, baina testuinguru orokor horretatik anarago ere, puntu esanguratsu batetik hasiko era, berez, Pello Txandienok elkarrizketan aldarrikatzen zituen, horre akordio horiek epe ertain luzera egin beharra direla, eta hor, azken akordioa izan da Gasteizko udal aurrekontuena, kontu txikia, mundu mailako
testu inguruarekin alderatzen baldin badugu, baina txikitasun horretan bitxia ere bada, nolatan pertsona bat edo besteagatikan azkenean akordioa aurrera eraman izana, Laura. Bai, eta oso argia izan da eta oso esanguratsua da hain zuzen ere argitu duenean zergatik izan den posible akordio horretara heltzea, ez? Hain zuzen ere alkateza Andrea ez dalako EAJ-koa, baizik eta PSE-koa. Hau da, ez dakalako txirrinta hori Euskal Herria Bilduri atea izteko kosta ala kosta. Eta alde horretatik oso esakuratsua eta oso interesgarria iruditzen zait, behin eta berriz Bildu esaten ari dena, ez? Hau da, lehenago dagoela herri proiektua eta gero dagoela alderdia edo siglak. Eta aurrekariak baditu, eta hortik datorkio sinesgarritasuna hori esaten duenean, ze gutariko askok beti eman diogu babesa hauteskundetan proiektu politiko berberari, eta horretarako 13 sigla ezberdinei eman behar izan diegu botoa hauteskundez hauteskunde. Orduan hor badago aurrekari bat, eta badago sinesgarritasuna esaten denean, agian importantena ez dala sigla, ez dala centenario izatea, baizik eta ze proiektu politikoa ipintzen dozu mai gainean. Eta nik badakit orain sortukide izan gabe, badakit zenolako prozesua egon den barrutik, segitu ahal izan dut, interes handiaz, badakit momentu batean Azkurea zorrarazi zuela sortu kartu duen erabaki potoloa, eta da, herri egiturak pizkat urtzea herri mugimendutan dauden erakundetan edo dauden iniziatibetan, hau da, arintzea alderdiaren egitura eta lentasuna ematea mugitu egiten den horri, eta nik badakit, horrek hasiera batean Azkurea zorrarazi zuena, baina uste dut oso erabaki inteligentea dela, eta oso konsekuentea esaten dutenarekin. Hain zuzen ere, zertan mantendu egitura bat, zeinen helburu bakarra den autoelikatzea, ez? Benetan sinisten badozu esaten duzun hori, egin behar duzuna da, martxan dauden proiektu horretan inbertitzea indar guztia. Eta oso ausarta da, erabaki hori. Ez dago bermerik ere, ez dago garantiarik funtzionatuko duen, baina batzuen ustez baldin bada alderdiaren egitura ahultzean ere ustez indartzea da. Eta batez ere ez indartzea alderdia, ze azken finean hori erraminta bada, tresna bat, lana beza, bezik eta indartzea proiektua, ez? Herri askeago eta justuago eramango gaituen proiektu horretara. Eta uste dute zuzen daudela eta txapo hartutako erabakiagatik, ausarta izan da ere. Hor, Pello Otxandianok esaten zuen, akordio nazionalek ez dutela alternatibarik, eta horre epemuga bere jartzen zion estatusaren inguruko eztabaidari 2026 urteko lehen zatian kokatzen zuen, ez dakit, egongo da halakorik, ez dakit, ze esperantza duzu? 2012an horren gainean aritu izan ginen parlamentuan eta lehen eskutik ezagutu ahal izan nuen eta guri ere heldu zitzaigun proiektua bazetorren izozgailutik aterata aurreko urtetatik, ez? Hau da, ez dira, 20 urtetik gora eta gehiago ere ari gara kontu horrekin bueltaka. Berak egin du eta bat nator puntu askotan, egin du munduaren erretratu bat, zen nolako garrantzitsua den orain biziari garen puntu hau, inflexio puntu batean daude, bai baikorrak eta bai ezkorrak esateko badaude motibo eta elementu nahikorik, egia da alde batetik botere metaketa eta botere ekonomiko eta politikoen metaketa inoiz baino handiagoa dela, baina bada egia ere botere horri aurre egiteko zirrikituak ere badaudela eta herritarren kultura politikoa gero eta horizontalagoa dela. Orduan, inflexio puntu honetan txikira jokatzea akats ikaragarria da. Inflexio puntu honetan eta mundua aldatzen ari den momentuan eta orain 80 urte, 95ean,
Bigarren Gerra amaitu ostean, ezarri den mundu hori desagertzen ari dela begien bizta dagoen unean, eta gure aurrean desagertzen ari den momentu honetan, aintzinako klitze eta jokabide horiekin ibiltzea akats ikaragarria da. Orduan, bai bat nator inflexio puntu honetan, erabaki ausartak, eta gainera eduki dezakegu urrezko aukera benetan mare magnum honetan herriaren alde egiteko. Bueno, ez dakigu zertan geldituko den, baina aukera badago, eta ezin da utzi pasatzen. Adi ibili beharko dugu gertatzen denaz. Laura Mintegi, mila esker goizonetan gurean izateagatik. Bai, eskerrik asko zuri, hurrengora arte. Getxo eta Portugalete Urrazpitik lotuko dituen tunelaren proiektuak eztabaida eta oposizioa sortzen jarraitzen du. Auzokide talde batek proiektua epaitegietara eramatea erabaki du Bizkaiko Foru Aldundiak hainbat irregulartasun egin dituela salatuta. Honen inguruko xetasuna gertutik ezagutzeko, bain zuzen gurean izan da Odei Rodriguez, Artaza Parkeko herritarrak elkarteko kidea, Iraia Kamra lankidearekin. Zein puntutan dago une honetan urpeko tunelaren proiektua, eta zein da zuen elkarteak aurre ikusten duen urrengo pausua? Bueno, proiektua dagoeneko onartu du diputazioak, eta orain lizitazioak martxan jarri ditu. Oraindik ez du lizitazio horik iragarri, baina prozesu hori martxan dago. Diputazioak esan duen azkenengoa da, udarako hasi nahi dituztela lanak, bueno, udaberri, uda parterako, baina guk ez dakigu neurtzen gehiagotan ere iragarri duelako obren hasiera, eta, bueno, oraindik ez da martxan ipini. Askotan alioan da atzeratzen, beraz dakiguna da, hori da, esan diguten informazioa, baina dakigu ere diputazioen informazioa oso fidagarria ote den. Proiektua auzitara eramatekea erabaki duzue, zerk eman zaituzte erabaki hori hartzera eta zein dira Bizkaiko Foru Aldundiari leporatzen dizkiozuen irregulartasun nagusiak? Bueno, aldaketa oso sakonak egin ditu proiektuan, hasiera batean lerketak ez ziren onartu hasierako proiektuan, izan ere, bueno, ikastetxe baten ondoan egin nahi dituzte lanak, eta orduan kontsidatu zen ingurumen inpaktoko lehenengo txostenean leherketak ez zirela onargarriak. Orain berriz, diputazio leherketak ahalbidetu ditu, biadukto berri bat ere planteatu du ezkerraldean, eta horiek aldaketa oso sakonak direnez, gure ustez ingurumen inpakto txosten berri bat egin behar zuen diputazioak, baina hori egin beharra, aldaketa txiki bat egin zuen ingurumen inpakto txostenan, eta aurrera egin du lanekin, ez? Hori da, bazira batean, atentzio handien eman zigun irregulartasuna, eta horren ari da, abokatu batekin ipini ginen harremanetan, eta honek beste hainbat irregulartasun topatu zituen, eta esan zigun, aukera genituela epaitegietan proiektu hau geldiarazteko. Foru Aldundiari eskatu diozue lanen adjudikazioa geldiarazteko epaitegiek behin betiko erabaki hartu arte, zergatik da garrantzitsua lanak oraindik martxan ez jartzea? Behin lanak martxan jarrita, gero epaitegi batek erabakiko balu, obrak ilegalak direla eta beraz geldiarazi behar direla, orduan, albo kalte ekonomiko izugarrek egarriko lituzkelako, horrek diputazioak dirutza ordendu beharko lieke enpresei, dagoeneko lanak hasita baldin badaude ere, kalte handi bat eginda egongo da ordurako, horrenetik gure ustez jarrera arduratzua, diputazioak hartu beharko luken jarrera da, proiektuak geldiaraztea epaitegiek behin betiko epaina eman arte, eta ostean, erabakitzen denarekin, aurrera egin dezala, baina kontua da, oso arriskutsua dela, obra batzuk gaztea, epaitegietan dauden bitartean. Gainera, askotan esan duzu tunela oso proiektu kaltegarria dela, entzuleko beta ulertzeko zein ondorio nagusi izango lituzke ingurumenari eta eguneroko bizitzari dagokionez? Guk egiten dugun kritika nagusia da, sustatzen duen garraio eredua. Ikusten duguna da, klima larrialdia gero eta biziago dagoela ikusten dugu, gero eta sakonkiago ari gara sufritzen, orduan ikusten dugu alde batetik oso importantea dela, berotegi efektuko gazen emisioak murriztea, aldi berean gero eta argiago dago airearen kutsadura gure osasunean eragiten dituen kalteak, eta kontestu honetan guk uste duguna da, garraio eredua aldatu beharko genukela, eta garraio publikoaren aldeko autua egin beharko litzatekela, autoaren erabilera murriztuz. Eta arazo zein da, proiektu honen justo kontrako nonabidea hartzen duela. Honek, hamarkadak daramatza komunidade zientifikoak aztertuz demanda induzitua deitzen den fenomena, nun errepide berri bat sortzen duzunean, edo errepide bat handitzen duzunean, horrek trafikoaren handipen bat dakarren. Horrek egiten duena da, azken zinean, errepide berri bat deitzen duzunean, jende gehiagok hartzen duela kotxea garraio publiko hartu beharrean. Orduan, hori Foru Aldundiko funtzionarioek eurek ere onartu egiten dute ingurumen inpaktoko txosteran, onartzen dute
honek dei efektu bat eukiko lukela, subfluvialak dei efektu bat eukiko lukela, eta beraz, egunero milaka pertsona gehiago hartuko luketela kotxea. Eta gure ustez hori doa, behar dugun garraio ereduaren erabat aurka. Orduan gu dinoguna da, ez dugula subfluviala behar duguna garraio publikoaren hobetze bat dela. Baina gainera, garraio ereduaz gain ere, honek ingurunean ondorio solarriak ekarriko ditu. Bereziki, Artazarromo institutuan eta inguruko beste 3 ikastetxetan. Izan ere hor, lehen aipatu dituan lerketak egingo dituzte lanak aurrera joateko, horrek esan nahi du sekulako zarata eta sekulako airearen kutsadura mailak egongo direla ingurune guztian, patioa bera ere hartuko diote instituto honi, eta gainera ere oso deigarria da, zelan Bizkaiko Foru Aldundiak obraren 7 urteetan zehar zarata muga guztiak kendu dituen. Badakitarako, lerketa hauek egiteko zarata muga gaindituko direla hainbat bider, eta muga guztiak kendu ditu. Pentsa dezagun, hor ikastetxe bat dagoela, hor ikasleak egunero egon behar direla 7 ordu, klase ematen, errekreoan, heziketa fisikoa kalean ematen, hori ezinezkoa izango da, obra hauek martxan ipintzen baldin badira. Eta azkenik ere, kezkatzen gaituena da, Artaza parkearen egoera, bertan dagoen parke bat da, eta, eren bat zultzituko lukete lanek, 100 arbola baino gehiago moztuz. Ikastetxe buruz orain galdetuko dizut, baina orain Artatza parkea aipatu duzula. Artatza parkearen eta Galindo errekaren kasuan ze kalte konkretuki eragingo lituzke proiektuak, eta zergatik uste duzu horiek ez direla behar bezala kontuan hartu? Artatza parkean 100 zuhaitz inguru moztuko lirateke, eta ulertu dugu Artatza parkea dela ingurunearen birika berdea, hor, hainbat autobide daude dagoeneko ingurune horretan, Manzada, Leioako autobide ezaguna eta Uribekostako korridore, orduan behintzat Artatza parke egiten duena, birika moduko bat, eta kutsadura apur bat murriztu hiri eremu guzti horretan, ez? Eta gero ez batetik ere, Galindo erreka daukagu hor ezkerraldean, Sestao eta Portugalete inguruan, eta hor, espezie babestu bat dago, pez espinoso deritzona, euskeraz ez dakit zen esaten zaion, eta, hor gainean zubibide bat eraikitzeak, kalte eragingo dio ere espezie horri. Lehen aipatu duzu ikastetxeena, hezkuntza komunitateak ere publikoki egindu bat zuen jarrerarekin, zer garrantzi du ikastetxeen babes horrek eta nola eragindu herritarren mobilizazioan? Asko eragiten du azken finean mobilizazioan, izan ere hor, 100 ume daude, azkenean hor, gehien bat Artazarromo institutoa da, eragin zuzenena jasango duena, baina hor ondoan ere Romoko eskola dago, Artaza eskola, betiko ikastolaria hori inguruan dago, eta beste hainbat eskolatik ere Artazarromona bidaltzen dituzte umeak, lehen hezkuntza amaitu ostean. Ez da, hor, kezka handia dago institutuan bertan, berez 4 ikastetxek sinatu zuten manifestu batek gainean hezkuntza sailari eskatuz, obrak geldiarazi zitzala, eskatu zizaiola diputazioari obrak geldiarazteko, baina hezkuntza departamentutik ez dute inolako neurririk hartu, ez dute helegiterik aurkeztu ere egin, apur bat behintzat neurri gehigarriak eskatuz, ikusi duguna da, erabateko utzikeria hezkuntza departamentuaren partetik, bere langile eta bere ikasleak erabat abandonatuta utzi ditu, eraikuntza enpresen interesak defendatzeko. Gainera, orain arte galdetunen izun, ea izan aldu zuen Bizkaiko Foru Aldundiarekin elkarrezketarik, ezagit entzunak sentitu zareten, ezagitzer esango zenuketen? Ez dugu inolako harremanik izan Bizkaiko Foru Aldundiarekin. Berez, gutako batzuk, elkarte hau sortu dugun pertsona batzuk ere baragabiltza subfluviala ez plataforman parte hartzen, eta bertatik, eztabaida publiko baterako gonbitea luzatu genion Bizkaiko diputazioari, uste dugulako azpiegitura hau, Bizkaiak martzan ipiniko duen gastu publiko handiena dela datozen hamarkadetarako, eta beraz ezinbestekoa zela eztabaida publika bat egon zedin, jendeak ezagutu ditzan, aurkakoen eta kontrakoen argudioak. Horri uko egin diote, ez digute erantzunen egin, eta ikusten duguna da zelan Carlos Alzaga diputazioako azpiegitura diputatua, batzokietara joaten dabilen hitzaldiak emateko, ez Leioan egon zen azaroan eta orain urtarrian aretako batzokira joango da, baina ez dagoen prest leku, eztabaida publiko bat ematera, gurekin edo hitzaldi bat ematera, leku neutralago batean, zergaitik ordezkari publikoa bakarrik doa batzokietara, zergaitik ez da aurpegia ematen, institutora joaten adibidez azalpenak ematera, edo Romoko kulturetzera, edo Leioako kulturetzera,
eta zergaitik egiten dioguko eztabaida publiko bati. Eta ezakit, Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruan ikusitako erantzun sozialak kontuan hartuta, uste duzu horrek eraginik izan duela aurpeko tunelaren inguruko eztabaidan? Bueno, guk uste dugu guri bentsat honek esperantza ematen digu, ikusten dugulako jendea mobilizatzen baldin bada, posiblea dela mota honetako proiektu hain kaltegarriak atzera botatzea eta horrek indarra ematen digu aurrera jarraitzeko borroka honetan. Goizeko 10 dira, trenbidetako makinisten Espainiar sindikatuak greba deitu du sektorean sarearen segurtasuna eta fidagarritasuna bermatzeko berrik izandako istripuen ostean. Gutxienez 43 lagun hil dira Andaluzian izandako istripuan tartean 3 makinista. Itxaso Leon, egunon. Kaixo egunon peie, egunon entzuleo Kadamuzen 42 hildako eta Jelidan hildako bat utzi dituzten istripuen ondoren, Semafeko arbatean aurreratu du protesta hori makinistek estatuko trenbide sarearen egoera zuzentzeko eskatutako hasierako neurrien barruan dagoela. Ohar batean azpimarratu du greba orokorra deituko duela sektore osoan langileen eta erabiltzaileen mobilizazioei legezkotasuna eta babesa emateko sarearen segurtasuna eta fidagarritasuna bermatzeko. Horrekin batera iragarri du erantzukizun penala eskatuko diela trenbide azpiegituraren segurtasuna bermatzeaz arduratzen direnei. Era berean gertakari horiek guztiek eragindako karga emozionala dela eta zerbitzua emateko prestez daudenei arduradunei jakinarazteko gomendatu die. Semafek adierazi duenez, zerbitzuaren hasieran tren enpresa guztietako makinistek egin beharreko ibilbidean segurtasuna bermatzeko eskatuko dute. Ildo horretan, berme horiek ez daudenean trenaren martxa azpiegituraren baldintza errealetara egokituko da. Halaber, Kataluniako antzeko egoeretan sare osoan prozedura bera aplikatzea eskatuko dute eguraldi txarra dela eta hoiek guztiak estatuko trenbide sarearen egoera zuzentzeko hasierako neurriak. Eta kontatzeko dugu ere Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak uko egin diola Emmanuel Macronek ostegun honetan Parisen egin asmo duen gezazpiaren goibilerara joateari. Frantziako estatuburuari Eliseoan denbora gutxi geratzen zaiola argudiatuta. Elukela orain egingo, Emmanuel hala esan du ez delako han luzaroan egongo esan du Trumpek kazetariek aipaturiko bilerara joango ote den galdetu diotenean. Because, Emmanuel's not going to be there very long, and there's no longevity there. He's a friend of mine. He's a nice guy. I like Macron, but he's not going to be there very much longer, as you know. And I think, I have meetings with the people that are directly involved, not some of the people you're talking about. Jarraian etxe zuriko maizterrak Macron laguna duela azpimarratu du eta pertsona ona dela. Errusiaren parte hartzearekin ostegun honetan Parisen gezazpiaren goibilera egitea proposatua zuen Macronek Trumpen erantzunaren ostean ikusteke dago zer gertatuko den. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta orduotan trafiko ez badugu ere, eguraldiari dagokionez nabarmenduko dugu lakuak abisu hori aktibatu duela gaurko Bizkaien eta Gipuzkoan hego-mendebaldeko 129 kilometro ordurainoko haizebola da gogorren ondorioz. Haizeguneak ez diren lekuetan abisu horia goizaldeko 6etatik arratsaldeko 3etara egongo da indarrean. Bizkaian 80 kilometro ordutik gorako ufadak espero dira eta Gipuzkoan berriz 60 eta 80 kilometro ordu artekoak aurreikuspenen arabera. Gainera goizean zehar abisu horia egonda indarrean 5etatik 7etara kostaldean izandako inpaktuagatik eta tarte horretan olatuen altuera adierazgarria 2,5 eta 3 metro artekoa izan da. Haize zakarraren ondorioz gainera Bilbora zijoazen goizeko lehen orduko hegaldi euren jatorrizko aireportuetara itzuli behar izan dira. Hori haizeari dagokiona, baina eguraldiaren iragarpen osoa ekarriko digu Iker Ibarluzeak. Eguraldi lasaiarekin hasiko da asteazkena, baina orduek aurrera ginela eguraldiak okerrera egingo du. Goizpartean hodei dezente agertuko da zeruan, gehien bat erdi eta goi mailako hodeiak izango dira, baina lurraldaren barnealdean hodeiak trinkoagoak izango dira. Halare hodei hauek ez dute bestelako ondoriorik ikarriko eta giroa lasaia izango da, baina arratsaldean egoera ez egonkortu egingo da, batetik barnealdean zaparradatxo batzuk emango dira, eta ondoren arratsalde erditik aurrera mendebaldetik barrena iritsiko den fronte batek lurralde osoan zerua estalirik utzi eta euritarako joera areagotuko du. Zaparradak mendebaldetik ekialdera mugituko dira, tarteka gogotik botako du eta euri gehien Kantauriar isurialdean pilatuko da. Goizean ego-ekialdeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki haizegunetan eta mendinguruetan eta bereziki lurraldearen ekialdean,
Arratsaldean hego mendebaldera egingo du eta azken orduetan frontea pasatzearekin batera indarra galduko du. Temperatura minimoek eta maksimoek goraka jarraituko dute. Minimoak 1 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean 11 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 8 eta 12 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauek aipatu estean, bagoaz, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik ere agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pegi. Bueno, zer moduz? Ondo esan beharko, nahiko sorik eta gogotsu gaur musika giroan ariko gara, ze Goiuri, ze pasatzen zaizu besarkadekin? Gaur dela besarkaden mundu eguna? Adakit bai, eta? Gustatzen zaidala egun hau? Eman aldituzu besarkadak? Gaur oraindik ez. Pixkat eskaxasi zara, bai. Batira, besarkaden mundu eguna gaur, musikaren eguna bigarren kafean, Noar Sotxa izeneko talde izango du gurekin, baina baita, Euskal Herriaren historian, eta guri oso gertutik harrapatzen gaituen Tolosako historian murgiltzeko aukera, Tras la huella noruega dokumentala emitituko delako gaur, esan daiteke, iaia estreno moduan, eta bertan aztertzen da nola industria garaiko, 20. mende hasierako Norvegiar enpresa batek, ekarri zuen, berarekin hainbat norvegiar, horrekin hainbat eskizale, eta ondorioz, nola iraupen eskia hasi zen, nola baite Pirinen alde hontara, Tolosatik edatzen, eta horrek zen nolako, ondorio eta bestelakoak ekarri dituen, Aralargo inguruak, eta handik mundu osora ere, eskiatzaile tolosarrak izan ditugu, Olimpiar Joko, munduko txapelketa eta bestelakoetan. Gauza bitxia da, elorri gabeko herri batean, eskiak izan duen eragina, eta hori kontatzen du dokumentalak, guk Josu Iztueta eta dokumentalaren zuzendariarekin berarekin, Unai Jauregi Beitiarekin aritzeko aukera izango dugu, eta xehetasun guztiak emango dizkizuegu. Eta Gartxotun Zain Letonari izango dugu gurekin, musika proposamenen doinuetatik garatago horretan, Noir Sotxaren soinu frogan murgildu alizateko. Oso ondo, besarkadaen eguna denez, besarkada bat, Inigo eta Goiuri. Beste bat zuretzat dueltan, Pegi. Eta beste besarkada bat ere, gure entzule guztiei. Bihar ere bueltan izango era, ondo segia jo? Naiz irratia.